Sí. ¿Se oye? Po. Vale. Espera un momento, voy a volver a conectarlo porque lo tenía fuera. Lo conecto y te vuelvo a decir a ver si funciona, ¿vale? Bocina martxan. Bocina konprobatuta. Horein bai? Entzuten da? Han. Bai? Baina orduan megafonean ez.
Bai. Ya te digo. Segi, segi. Egunon, gaurkoan laugarren añorgako dualdoean, Julen daukagu gurekin hasteko egun zoragarri hau. Julen antolakuntzaren buru bezala daukagu. Zer moduz, nola dijo asuntua? Egunon, Paul, ikusten duzu, eguraldi zoragarria daukagu, beti egoten gara eguraldiari begira eta kezka da, batez ere bizikleta zirkuitoan, ibili barregulako kontuz, eta gaur ez dago inongo aitzakiari, gaur zoragarri, 19 grado, zorua lehor, hortaz disfrutatzea besterik ez da tokatzen. Vale, pixkanaka goaz. Zenboz junda antolaketa. Atzo ere gauza batzuk izan genitun. Gaurkoan ere badaukagu beste zehose komentatzeko. Konta duzu? Hori da, atzo gure evento honi, nolabait polen duatloi txikiarekin hasi genuen. Bera izan zen protagonista eta etxeko txikienak izan ziren protagonistak. Guztira 45 aurri izan genituen hemen gurekin parte hartzen, eta benetan atxalde zoragarria gelitu zen. Eguraldia ere gaurkoa bezain ona ez, baina euririk ez zigone egin, eta oso ondo joan da. Eta ikusten duzu, dena guztien montatzeko jende askoren lana dago, eta hemendik nik pertsonalki eskertu nahiko nuke. Antolakuntza guztia, eta baita bide bazterrean egongo daren bolondrez bakoitza, guztira 160 bolondrez, eta hori gaur egun esatea bolondrezak direla bada benetan arrotzen gaituen zerbait, eta oso gauza garrantzitsua guretzako, eta hemendik nire miresmen eta eskerrik beroenak mundu guztiari bestela ailegabe ezinezko izango zelako. Hortxe Julen hemen zua, baina konta duzu, zer moz junda antolaketa gaurko egunerako, ze helburu, perspektiba, kompetizio aldetikan, nor dakagu irabazteko, nola joa? Bueno, azkenean Añorga beti erakusgarria, zeren kalendarioko lehenengo frogetakoa izaten da, are gehiago individua dela den lehenengo froga da, hortaz, ikusiko dugu, nik uste dena oso irekia dagoela, izen ilustre batzuk ditugu hortik, baina hori ikusiko dugu, nik uste nesketan favorito argia daukagula Maili Marketekin, baina esango nuke mutiletan aurrek urtean sorpresa izan ziren gaztetxo batzuk ere bazeuden, eta beti izaten da lasterketa gogorra, motza baina oso intensoa, eta hor normalean gazteek ematen dute gerra asko. Baina bestetik ere bai, zirkuitoak daukan ezaugarriak ikusita teknika ezinbestekoa da, batez ere jeisteko teknika hori, eta hor veteranoek beti izaten dute trebezioa gehiago, hortaz, aber, indarrak nola dauden eta nola parekatzen den dena. Komentatu Julenek, azkenean lehenengo denboraldiko lehenengo duatloetako bat, zirkuitu teknikoa, gogorra, aldapatxua, ikusiko dugu karrera nola joan, hau dena berez martxan doa, eta orduan, uste dudanez? Orduan, bai, guztiz. 10 teretan hasiko dute mutilek, 5 minutu geroago 10 eta 35etan neskek, eta gero aurtengo nobedadeetako bat superesprinta. Batez ere kadete mailako parte hartzaileei bideratuta, baina edo zeinek egin lezake. Hortaz, ze protagonistak bintzak ez ditugu faltan izango. Superesprintaren ideia, zer da, duatloian lehenengo aldiz parte hartzeko atep moduko bat, edo zein da distantzia motz horren helburua, nondikan sortzen da hori? Bai, hori da, pixa superesprinta sortzen da desio horretatik, are gehiago, zirkuitoa berdina da, kontua da, superesprintean 2 bira eman beharrean lehenengo korrikaldian eta 2 bira bizikleta sektoreari bat eta bakarra ematen dutela. Orduan, pixkate igual forma fisiko honean ez dagoen hori, edo besterik gabe parte hartzu nahi duenak, eta jarduera fisiko pixka bat egin, horrentzako ere badaukagu kabida gaur egun Añorgako duatloian, eta etorkizunean espero dugu ere bai, hortaz animatzen dugu mundu guztia apuntatzera, parte hartzera, bai batean bai bestean, eta egunaz gozatzera. Hortxe, Julen Egaña Añorgako triatloi taldearen arduraduna, horren hitzak entzun berri dugu, goazen bilatzera beste norbait galdera batzuk botatzeko. Orain arte.
Baina, nire ustez beste aldetik zentzu gutxio dauka. Egia esan nahiko urduri, atzo igual okerro eta gaur hona iritsi eta ja gauzak behin utzita, egia esan pixka lasaio, baina balere oso urduri. Bai, ni ere urduri, egia esan etxean urduri agon egon, honera etorrita pixka lasaitu nez, baina bueno, azten geranean ja pasako da urduritasun guztia, eta bai, lehengo aldia, eta bueno, egia esan ilusioa genuen auzoko jende gehiago parte hartzeko duatloi honetan, eta batez ere horregatik prestatu dugu, eta etorri gera. Imaginatzen dut, auzokoak izan da, Aingiru Zandiaren jetxiera ezagutuko zuela, bueltaren bat emango zenutela bizikletan pixkat ezagutzeko nun dagoen kurbaren bat, ez dakiz zer. Rekorria gustatzen zaizue, ez gogorra da, biguina da, nolakoa da? Rekorridua gogorra da, ez dugu gezurrik esango. Nei egia esan igotzea gehiago gustatzen zait gesta baino, preokupatzei gehiago kurba gesterakoan. Igotzakoan poliki-poliki, baino arrisku gutxiago behintzat. Bai, niri igotzea gehiago kostatzen zait. Eta belduranekan bustia baldin bazegon hormigoi bidea bidartera igotzen dena, baina badirudi nahiko lehorra dagoela, orduan alde horretatik lasai, ze behintzat bizikletan altxatzeko moduan egongo dela ematen du, bestela etxerita igo barra dago, bestela gurpila korritzen dalako. Eta hori zan preokupazioa pixka, baina gaur ja lasaiago guraldi honekin. Niri antolakuntzatikan esan diate rekorrio dagoela marabila bat, aldaketaren bat egon dala hortikan, atzo garbitu zutela, hortaz ez preokupatu. Entrenatu duzue, forman zaudete, nola dijoa, triatloia egiteko asmoa dakazue edo karrera puntuala da, zein da zuen asmoa? Bueno, entrenatu pixkatin dugu. Zer da pixkat? Bueno, nik 3 aldiz zindet buelta, baino osorik ez. Baina, bueno, pixkatin dugu. Lehen urten saiatu ginen triatloia egiten emakumeana, baino itxaso txarragatik bertan bera gelitu zen, eta pena pixkatekin gure kabuzin genuen, eta orduan puntuala ez, nik uste animatuko gehala, baino gure ritmoan konpetitu gabe eta disfrutatzen. Oso ondo, zuk agurtzane, konta duzu. Bai, ni pixka gehiago entrenatu dut, rekorrida ez dakitzen bat aldiz indetean, askotan.
Eta gaina nola ni hemen bertan bizi naizen, korrika ere indet, buelta, beti berdina, beti buelta berdina entrenatu. Eta naiz, behin bakarrik jo naiz Antigora korrika, bestera bueltaka bidegorri hontan, bueltaka, buruz dakit bidea. Eta bueno, duela 3 aste egin nun, gaur egingo dugun berdinan ere kabuz egin nun. Beraz, hor ja lasaitu nintzen, gai naizelako, baina hori bai, gure ritmoan. Gu ez goa zaue bezala, asko ibiltzeiala, gu gure ritmoan jungo gera eta disfrutatzera. Orduan, zuek auzokak izan da, eta rekorri horren ondo ezagututa, sekretu handirik ez kontatu, baina gomendioren bat, nun gorde indarrak, nun atakatu, nun jon fuerte, zerbait esango zenukete? Pista gehiagik ez eman, Nik egia esan ez den ere burua gomendioak emateko ez dela ikusten. Gu atzetik jungo geha, lasai, eta niretzako gomendio bakarra da disfrutatzea, eta listo. Bai, hori da. Hemen gogorrenan ikuste dela, korrika egin da gero, bidarteko aldapa 6 datorrela, eta egia da pultsazio oso altutan hasiko gerala, eta ez digula emango denbora pixkat lasaitzeko aldapa hori hartzeko. Orduan aldapa hori ja iristen zea pixkat itota, eta orduan hor bai arnasa hartzia pixkat area iritsi baino lehen, pixkat pulsazioa jaisteko aldapa hori jotzeko, niko isi esango nuke. Oso ondo, hortxe, agurtzaleren gomendioa, Lorena gauza askorik ez du askatu azpare, eskerrik asko neskak, espero dut ondo pasatzea, hori dela helburua, gaurkoa desde logo hori da helburua. Hortxe bien hitzak, eta guazen beste norbaiten bila.
Jende asko dago, jende asko etorria ez dakit ikusi, animatu, babestera, eta bueno, oso pozik. Babesa esan dezula, bueno, danok eskertu egin behar dizugu. Añorgako duatloietako babesle bat zuzea, eta fisiolanak egiten dituzu orduan, norbaitek zea zer barko balu etorkizun batean badakigun ora jo, ez? Bai, bueno, Añorgan betianik naiz, beste kirol batzutan, eta bueno, komentatu ziaten, eta lehendabiziko, bueno, urtean bertan ere, babesle sartzea erabaki nuen, eta oso gustora eta hurrengotarako ere laguntzeko prest. Jo, mila esker nerea, zu bezalako jende gehiago behar dugu, kirolaria babesten, txikitat. Mila esker. Venga, zorte hon. Bai. Ibilbidea osatu eta azkenik hasieran egin duten ibilbide horri buelta bakarra emanez emango diote amaiera Añorgako duatloiaren 4. edizioni gogoratu aurten ere.
minutu beranduago, hain zuzen ere hasiko dutela probea gizonezkoek. 10 segundu inguru probari hasiera emateko, beraz, mesedez gerturatu irtera puntu horretara, momentu batetik bestera emango baitiago hasiera. Ja, hasi dugu, gerturatu! Lehenengo itzulia osatzeko ardura eta gerora beste itzuli bat ere beharko dute, gogorarazi egiten baitugu lehenengo azkeneko lasterketari horiei hasiera emateko. Animo, minutu eta erdi gelditzen zaizuen eta probari hasiera emateko emakumezkoei, animo! Animoak eman behar dituzten txaloak, beharko dituzte eta gaurkoan lehenengo eta behin 5 kilometro gorrika, gerora 19 kilometro biziketan, eta azkenik 2 kilometrometra erdiko lasterketa ari beharko dute, beraz, gerturatu irtera puntu horretara, emakumezkoei ere babesa eta animoak ematera. Baina gutxiago probari hasiera emateko. Gogoratu lehenengo eta behin 5 kilometroko gorrika burutu beharko dituztela 2 itzulitan, hemendik hasi Añorba ibilbidetik hasi eta atzeko Bileborretik itzuliz, itzuli eman beharko dituzte 2,5 kilometrokoa bakoitza, gerora bizikutan ateratzen ere ikusiko ditugu gaurkoan Añorbako duatloiko laugarren edizioa ospatzen ari gara. Gaurkoan 200 parte hartzailetik gora eskerrak eman beharrak gaude.
emateko izango da. 40 minutuetan emango diogu hasiera proba honi. Gogoratu, berdintasuna ere badugula gure artean, aurreko 3 edizioetan sprint kategoria bakarrik lehiatzen ziren lasterkariak aurten berrikuntza txiki hau ekarri dugu gure artera, izan ere, urtetik urtera ere parte hartzaile zerrena edo parte hartzaile kopuruak gora egitea eta uste dugu super sprint kategoria horrek denontzako eskuragarri edo denontzako parte hartzaile izateko aukerak bermatzen dituela, beraz, 3 minutu barru hasiko dugu proba hau ere gogoratu. Lehiatzen diren bitartean hemen badugu laukote bat, lasterketa buruan gizonezkoei dagokienez tartean Josu Etxeberria eta market izan zala garaie. Hortaz, aber lortzen duten markete aizpek bi izen jartzea hor irabazletan, baina bueno, atzetik ere badauzkagu izen bereziak. Bai, areginan komentatzen, ez? Aitzi berrere hortik handabilela, komentatu iguzu, zu badakizula pixka gehiago nola di joan, kirolarien asuntua hortikan, nesketan. Bueno, ez da zupentsa, baina bueno, Aitana Abalos ere badaukagu, 2000 eta... Aitana ere Donostiarra, Donostiarra. ez da lehenengo aldia usteet, gaina dabilela gurekin hemendik. 2023an hirugarren izan zen, eta bere ama ere korrika dabil Adriana hortzikan baita Bai, ere. ikusi dugu antxe, bai. Eta beste seme bat edo anaia edo Jaime hortxe dabil baita ere, así que Familia osoa, ondo. Familia giroa zutz egite, badirudi ere, hemen, nun dauzket, hemen apuntetua, Ainhoa Mendia Etxabe, Vale. eta Alaia Txau Mendia,
ama alabak izan daitezke Abira? tolosaldekoak, eta ez dakit aita ere mutiketan parte hartzen ez dute zegoen. Lehen Oie fitxatu behar ditugu gero galdera pare bat iteko, a ber. polita da, familia giroan ere, Ea tradizioa duten edo lakon bat iteko. hori da, eski familia. Beitu, aitan ataz egiten, hor eskubian ikusten dugu taldetxoa. Ezkerrekoa, alusimakoa, Aitziber Urkiola. Gero ere hor dijoa, Aitana Abalos Jepakoa. Nola da? Etxun. Ines Moreno, arabatarra dugu, talde txorretan ere. Ta beno, Ines Moreno arabatarra? Ze klubekoa da hori? Didakoa. Didakoa. Ados. Hortxe mutiletan pantailan, Aitor Arotzena, gaztetxo baina borrokalari. bigarren taldetxoa zen hau, ezta? Bai, ez esango nuke, ikusi dugu lehenengo taldean lau mutila zijoa zela Amandarriko bat zijoan hortikan, Josu Etxeberria ere hortikan zebilen, laukote, bera, hemen ditugu. Aber fitxatzen ditugun, 109 Aitor Egiaga izango da. hori da. Eta bai, 5-10 segunduko tartearekin ibiliko dira lehenengo taldetxoa eta bigarren artean. Eta hementxe Añorgatarra, Aitor Arotzena, bigarren taldea zuzentzen eta ritmoa jartzen. Ikusiko, hau luzea da, irati, hemen berehala ikusten da, berehala bukatuko korrika, baina bain, bizikleta hartzen dutenean hor aldaketak egongo dira seguro. Eta gero duatloietan gogorra omen da trantsizioa bizikletatik korrikara. Eta bigarren korrika saioan hankak normalean sufritzen dute. Eta gaurko ibilbide menditsuarekin agian are eta gehiago. Hori esan behar nun, duatloia ja gogorra baldin bada, nik uste Añorgaren berezitasun bat hori dela, ez? Lehenengo 5 kilometro horiek gogor korritu baldin baituzu eta puntuz pasatu baldin bazera, bizikleta hartu eta bigarren kilometroan edo gutxion bere ala izugarrizko rampa dago, ez? Orduan nik uste duatloietan orokorrean ondo kontrolatu behar direla indarrak, baina gaurkoan nik uste pixka gehiago kontrolatu behar direla eta jakin regulatzen eta zure indarrak, zure kartak ondo jokatzen, ez, irati? Bai, zalantzarik gabe. Gainera, bolondres piloa dauzkagu bidean zehar sakabanaturik, 140 inguru edo, eromena, ia parte hartzaileek, aina. Orduan, motibatu egiten gaitu horren beste bolondres bide hartzetan animatzen edukitzea. Hortaz, kontuz motivazio gehiegi ez da ere. Kontrolatu egin behar dira gure indarrak eta ibilbidea luzea da eta zenbat, aurrek urtean zenbat denboran bukatu zuten gutxi gora bera edo? Uste ordutik bera, ordu justu 59 minutu izan zian nik uste. Egia da, aurten eguraldi aldetikan nik uste hobeto dago, epelago dago, rekorrido askoz lehorrago dago, ikusiko dugu, zeren gainera pare bat iaz Aimar eta beste mutila juntziran bakarrik eta etzan egon erez berain arteko burruka bat nolabait esateko, ez? Eta azkenean burruka egonezkero beti dago norbait puntu bat sartzen diona, erasotu iten du, orduan ikuste horrek asko azkartzen dula. Gaurkoan ikusten da oraingoz, buruan 3 geratu diela mutiletan, neskenak ea lortzen dugun 3 diren bat izatea, baina benetan, hau luzea da, bizikletan aldaketa asko egon daitezke eta ongo dira seguro. Irati, rekorridoaz eta bolondresez ari ginen, baina babesletaz aparte, komentatu nahi nun, aurten zuzenekoan daukagula upgrade bat esaten dena. Ditugu, 7 puntu okerez banago, karrera jarraitzeko. Hau da, motoaz aparte, buruarekin dijoan motoaz aparte, 7 puntu fijo ditugu ikusteko karrera nola dijoan. Nola dijo asuntoa? Ditzazkegu. Ikusten ari gara hor futbol zelaian graden artean puntua dagoela eta hortik pasatzen ari direla. Hauxe. Gainontzekoak esango nuke bizikletako bidean daudela. Izan ere luzeagoa da zirkuita eta zailago jarraitzeko. Ostras! Bueno, hemen aldaketan bat egon da, ez? Zer galdu dugu, hemen daukagu Regila okerrez banago, Regila buru, eta gero ja laukotea, 5 izango dira, jarraian, 10-5 segundutara. Bai, trantsizioan lasai sartzeko eta bukaran ataketxoa jo,
trantsiziora bakarrik sartu eta bizikletan oztoporik ez izateko. Bai, nik uste hor eskertu behar dutela, arnaz txiki bat euki trantsizioa lasai egiteko, nik uste kasu honetan regilaka sartzen baldin bada trantsizioan distantzia honekin, lasaitasun hori emango dio, ez? Trantsizioa aldaketa lasai egiteko, besteak korrika eta presaka joan beharko dira, así que ikusiko dugu. Kalen Julenek antolaketa buruak ere kontatzen zigun, alde batetik motivazioa eta freskura transmititzen dute, eta gero beste batzuk esperientzia duna burua gehiago. Aitor Regillaga horietako bat da, ez da urteak daramatza, Euskal Herriko duatloietan eta triatloiren batean ere aurrean, ez da? Eta esperientziko gizona da. Bai, hau veteranoa da eta urtea daramatza. Badaki zertaz doan hau, badaki duatloietan indarra kontrolatzea zer dan, eta nik uste dut gaurkoan horrela jarraitzen baldin badu, zer esan emango du, Ikati? Bueno, Iker, zemuz horretikan? ¿Sile va jartitu? Ah, lo sé. Bueno, lehenengo vuelta, Ari dira mutila bukatzen, ea nesken irudia harrapatzen dugun burua. Bien bitartan aipatzen genuen, ez? Geroz eta emakume parte hartze handiagoa nahi dugula, ez? Horretarako ere aurten ere berrikuntza super-sprint distantzia ere gehitu dugula, ez? 10 eta 40an hasi diren lasterkari horiek nik uste dut, oso txiki batzuk ematen ari garela, ez? Neko nuke etorkizunan ea bintzat gerturatzen garen 50 kopuru horietara badakigu zaila dela, ez? Zirkuituak ere ez du gehiegi laguntzen. Baina, ari gara, ez? Pauso txiki ematen, gerturatzen, bai duatletak, eta bereziki duatleta emakumezkoak neko genituzke, ez? Gerturatzea, izan ere, gainako duatle honek zerbait baldin baduka, ezaugarriren bat baldin baduka da, azteko eta behin duatletak egotean nahi dugula gure artean, baina duatleta emakumezkoak zer esanik ez, eta bien bitartean gogoratzen dugu, ez? Aitor Regillaga aipatzen zenuten aurrekoan, lehenengo 16 minutu eta 26 segundu behar zen dituela korrika burutzeko, baina gertutik jasotzen ditu, gertutik jarraitzen diotela, besteak beste Larreategi bera, Josu Etxeberria aipatzen genuen aurretik ez, izen nabarmentzeko izenen artean, ez, Josu Etxeberria bera, Aitor Arotzena, Añorgatarra, ikusi beharko dugu ez, lasterketa, nik uste dut, buskatu daitekela bizikletan bertan, ez? Iker, hor 7. partzia lonena egin duena ere, ez da edonor, Ruben Rurzafa dugu ere aurten gure artean, hau ezagutzen ez duenarentzako, mendiko triatloiko munduko txapelduna izan dakoa da. Ez da edonor, urte askoa daramatza da. Ez hemen Euskadi mailan, ez Espainia mailan, eta maila edo nazioarteko maila batean, ez? Badakatu, ez? Eta noski, kontuan hartzeko ezen bat. Edo entzuten ez? Hau bai. Erasoren badugu hortik, Iker? Bai, badirudi norbaitek gure ahotsak ez entzutea nahi duela. 95 dortxala, ontsa esango dut. Beste aldean zaudetenak entzuteko... Paul berezi hartua. Honek, iaz, 3. Bai, okerrezen dago 3. izan zen, lehen urtean gogoratzen dugu Aimar Muro izan zela Peñota dentaleko kide izan zela nabarmen izan zen gainera lehenengo baino, hau gaztetxoak fuerte datoz, aipatzen genuen ez, dudatloiak ere bat. Zeba egina dauka, ez? Gaztetxoak ere fuerte datozela, eta noski gure kilonetan ere nahiko guztia gerturatzea ez. Eta horretik aipatzen nuen speaker lanetan editu naiz eta aurten ere talde ezberdinak ditugula gure artean, ez da, aipatzen genuen emakumezkoetan besteak beste Tolosaldeak, Añorgak eta Mugarrak talde osoa aurkeztu dutela eta gizonezkoetan bai izan dela nabarmena parte hartzea taldei dagokionez, izan ere, Eibar triatloi taldeak, Jepak, Añorgak berak, Usansoloko 113 leku basok, Zarotzeko triatloi taldeak, Zumeatarra, edo Zumaiarrek besteak beste 3 edo 4 kideko taldea ekarri dutela ez, eta horrek egiten duela azkenean taldekako sailkapen horretan parte hartu izatea edo lehiatzea ez. Bien bitartean ikusten ari garen, lehenengo malda txar horietan azeanketako mina. Bizikleta hartu dugu bezain pronto, Paulek eraso txiki bat jo du, baina atzetikan lauzpagoz dijoaz jarraian, hor Ikerrek esaten zuen bezala, lehenengo rampa horietan ja
sartu dira, eta denak batera dijoaz, eta bien bitartean ikusten dugu, Mai Market bakarrik hasiera-hasieratik, laugarren kilometroan ibiliko da, berehala bukatuko du. Hasiera-hasieratik badakigu nabarmen, favoritoen artean mintzat nabarmentzeko izen bat bazela, baina favoritoak ez dira gelditzen bakarrik paperean, ez, baizik eta, lasterkari egin behar da tarteka, ez, eta lehenengo 5.000 metroko korrikaldi horretan, nabarmen hartu du ja lasterketa buruaz. Iker, komentatzen ari ginen, Mai azken aldian, rekorridoa ezagutzen duna da, Donostierra da, bertakoa da, eta azken aldian, duatloi, triatloi ez aparte ere, ziklismoan zozer konpetitzen ikusi dugu, mendiko karreraren bat ere egiten ibili da, esan nahi dut, geldirik ez dago neska da, beti forma mantentzen saiatzen den horietakoa, eta gaur desde luego ikusten ari gira, ez da, Iker? Hala. Dela nabarmentzeko izen bat, ez? Hainbat disiplina edo alor ikusten dituena eta guztietan gainera ondo egiten duena, ez? Nahiko nituzke, ez? Olako lasterkariak edukitzea, ez? Hainbeste modalidadetan da hain ondo moldatzen denenak, ez? Bai txirrendularitzan, bai zuk esan bezala, mendiko lasterketan primera moldatzen diren horietako bat, ez? Bien bitartean ikusten ditugu batzuk, ez? Añorrako duatloiak dituen paisaje horietatik pasatzen, ez? Aukera baduzue, nik gonbitea egiten dizuet, gaur ez bada beste egunen batean ikusteko ze ibilbide paregabetik pasatzen den gure proba. Ez da gure proba delako baizik eta izugarria dira hormigoizko pista horiek eta ze paraje uzten diguten gainera gaurko eguna are eta, argiagoa dagoenez, ze polita ikusten den gaurkoan. Bien bitartean ikusten dugu Maik lasterketa burua hartu duela, eta ez du eskatu nahi, nik uste dut honek jada bizikleta hartu eta egurra emateko moduan dagoela gaurkoan. Bai, Maik 5. martxa sartu du, eta berehala jolas etxeara iritsiko da, korrikaldiko lehenengo partea bukatzeko eta bizikleta hartzeko. Ikusten dugu, bakarrik joala hasieratikan bezala, eta ea kamera fijo hietako batetan ikusten dugu atzetikan nesketan zeintzu dato zen, burruka nola di joan, ea lortzen dugun irudiren bat. Eta aurretik aipatzen zuen lasterketak uzten ditugun, edo uzten diguten irudietako bat hau da, ezta? Hormigozko pista horiek eta fondoan mendiak eta ze argi ikusten diren, ze polit ikusten diren, baina ze polita den estanpau ikustea gure duatletak lasterketako puntu honetan ere sufritzen da sufriarazten, ez? Baina, bada sufritzen, bintzat, paisaiak usten digun irudi polit horietako bat, ezta? Gogoratzen dugu lehenengo 5 kilometroko lasterketa osatu dutela gehienek, bai bintzat gizonezkoi dagokionez, emakumezkoetan aipatzen zuen, Paulek aipatzen zuen bezala, Mai Marketek momentu batetik bestera emango dio amaiera lehenengo sektore horri, korrikako lehenengo sektore horri, eta berehala ekingo dio 19 kilometroko ibilbide horri. Gogoratu, bizikletako sektore horrek 2 itzuli dituela, 2 itzuli simetriko, eta bien bitartean aipatzen genuen zela, Mai Market hemen dugu, ezta, jolas etxean, Polen duatloi txikiko arku azpitik, gogoratzen dizuegu nola ez, atzo arratsaldean ere izan genuela gure artean Polen omenezko duatloi txikia, hontan ere 50 ume inguru izan genituen, eta nik uste nabarmentzeko kopuak direla horiek ere, ez, askotan jartzen dugu fokua gaurko egunean, baino atzo arratsaldeko irudia ere, oso polita izan zen, ez da, ikustea nola lehen hezkuntzako 3, 4, 5 eta 6. mailako umeak ikustea lehiatzen, horiek izango baitira etorkizunean, ez, hasi kadete mailatik, super sprint kategoriatik, edo gerora sprint kategorian lehiatuko direnak, ez? Nik uste eta arrobia sortu beharra dagoela gerora duatletak ere nahi baditugu. Eta horretan gabiltza duatlo txikia ere atzo ospatu zen esan bezala, 50 parte hartzaile ingururekin, ezta? Hemendik entzuten dugu Iker, aupa eta horrekin ulertu nahi dut neskak jada lehenengo trantsizioa iristen ari direla pixkanaka, ea lortzen dugun irudiren bat, bitartean ikusten ditugu mutilak, tropelaren gehiengoa aldapan gora dijoala, eta burua hain geiru zaindaritikean beruntz dijoa zela, hor ikusten ditugu Aitorra lotzen Añorgatikan, eta Josu Etxeberria, okerrez balin dago, aldapan bera.
Hori da, nik uste dut lasterketa buruarekin konektatu nahi handabiltzala, esango nuke aingeru zaindariaren inguru horretan dabiltzala murgeluta, kontu askatzen genuen, ez? Kontu berezi askatzen genien lasterkariei puntu honetan izan ere ikusten duzu ez, zuaitz asko dagoen puntua da, zikin xamarra egon daiteke, eta beraz, mesedez, kontu handia eskatzen diogu, badakigu lasterkariak oraindik batemat badagoela oraindik, beraz, mesedez, kontu handia. Bien bitartean ikusten dugu lasterketa buru hartuta eta bizikletako sektoreari ekinda, Mai Marketek hartu du lasterketa burua, ikusten dugu bintzat atzetik ez duela emakumezkorik inguruan, beraz honek ja sartu du Paulek esaten zuen 5. martxa hori eta lasterketa austera atera da, eta nik uste dut gaurkoan aurretik aipatzen genuen favoritismo hori berrestera datorrela, ez? Bai, egia esan orain parean minutu kanpoan izan naiz, eta batetik bestera minutu eta 10. Boxetako sarreran Maik, bigarrengo taldeari minutu eta 10-eko diferentzia. 5 kilometrotan esanguratsua, egia esan. Ea gure lankideek, lehenengo 5.000 metro horien denborak jartzea dituen, aipatzen genuen aurretik lehenengo gizonezkoak 16 minutu eta 26 segundu behar izan dituela lehenengo sektori hori osatzeko, jakin nahiko genuke ea Maik zenbat denbora behar izan duen, kalkulatzen dugu 20 minutu inguruan edo hariko zela jarri dute lankideek, 18 minutu, pentsa, 20 minutu esaten nuen, 18 minutu eta 59 segundu, pentsa, 4 kilometro azpitik, gainera, aixe ibili da, 350 metro-kilometroko distantzia o erritmoan aritu da, eta esaten zuen bezala, minutu eta 11 ateratzen dio Aitziber Urkiola eta beste hainbat duatleten taldea osatzen duten horiei. Nabarmentzeko tartea da, minutu eta 10, pentsa, lehenengo 5.000 metroetan, soilik ikusiko dugu gainera, Maili biziketan ere aixe ibiltzen da, normalen ere ikusiko dugu ea aldeak ez duen gora egiten. Bai, ikusiko dugu, egia esan bizikletako bidea hasieran 500 metro bat nahiko lau daude, baino handikan gora, plater txikia sartu, pinoi handia jarri, ipurdi altxa eta hortik gora jumar dela. Egia esan, ezin da lokartu, bestela. Bai, hori da ez, iratik aipatzen zuen bezala ez, kontuan hartu bizikletan egiteko zirkuitoa, 9,5 kilometroko distantzia duen itzulari 2 itzuli eman bartzaizkiola, ez? Esan bezala, zirkuitoa bera boxetatik hasten da, errekalde aldera abiatzen den 500 metro horiek da nik uste dut lauen dituzten metroak, izan ere, gero gora eta bera ibiltzen den zirkuitoa baita ez. Hormigoizko pistak, eta aingeru zaindarioaren inguru guzti hori, nik uste nahikoa malkartsua dela. Bai, markartsua eta gozatzekoa baita ere. Sufritzeaz gain, paisaia, lehen komentatu duzun bezala, ikaragarria da. Norbaitek ez badu ezagutzen, joan zaitezte, benetan. Ea hola datorren urtean partaide gehiago izaten ditugun, eta gustatuko zaizue, seguru baiet. Bai, gogoratu, aurten 4. edizioa duela duatloiak berak, 200 parte hartzailetik gora ditugula kontuan hartuta bai super sprint zein sprint distantzia, aipatzen genuen aurretik aipatzen genuen bezala, super sprint distantzian urten 21 lagunek edo eman dute izena, eta bai nahiko genuke bai duatletak bereziki emakumezkoek, onera gerturatzea ez, izan ere, nahiko genuke 50 gutxienez, 50-50eko kopuru horretara gerturatzea. Hori da, gaurkoan 34 neska dauzkagu. Eta hasi ginenean, 2022an 9 besterik ez ziren izan. Hortaz, gutxinaka badirudi neska gehiago animatzen direla. Eta errepidean entrenatzen ere ikusten dira. Bai, behar da, zuk aipatuko duzu hobeto eboluzioa ez. 2022an aipatu bezala 9 ziren besterik ez? 2023an 23, 2024an 29 eta aurtengoan 25an 34. Gorakada nabaria da, datorren urtetan ere tendentzi berdina jarraitzen du. Bereziki nik nabarmenduko nuke ez, 22tik 23rako urte horretan izan zela esanguratsuena, esango nuke ia 3ko iztu egintzela parte hartzaileko purua, baina gerora ere goranzko joera jarraitu duela ez, 2025 honetan 34 emakumezko dauzkagu gure artean, ea 50, botako dugu hor dagoa, datorren urtean 50 ingurura gerturatzerik daukagun, ez? Badakigu ere bizikleta zirkuitoare bereziki
bueno, badituela bere gora berak, bueno, hori ere izan daitekela baldintzatzaile, baina, bueno, neko nuke ez, 50 parte hartzaile inguru gerturatuko balira, bueno, beti ere asko hobeto ez. Bai, egia esan nesken partaiden erdiaik errepikatu egiten dute. Eta beste askok egia esan gaurko asteburu berdin honetan Espaini mailan esango nuke Copa de Clubs edo kontrarreloj taldeka duatloia da bilela abilesen. Orduan parte hartzaile batzuk gainontzeko ediziotan hemen izan direnak ara joan beharra izan dute taldearentzako puntuak lortzeko eta horrekin Añorgako duatloiaren parte hartza pixka bat influenziatua ikusi da. Baina, bueno, hoxe. Zenbakia politak dira eta jarrai dezagun. Gozatzen, gure kirol honetaz. Eta aipatzen genuen ez, 34 direla emakumezkoen kategorian, aldiz, 123 gizonezkoetan, eta aurretik ere aipatzen genuen, bueno, geroz eta talde gehiago direla parte hartzen dutenak ez, emakumezkoetan Añorgak Tolosaldeak eta Mugarrak taldea aurkeztu dutenez, euren artean jokatu beharko dutela podiuma, aldiz, gizonezkoetan ikusi beharko dugula ez, bueno, besteak beste Jepak, Ibarko Triazu taldeak, Añorgak, Bidea Kirol taldeak, hor, bueno, nik uste Nasmasa edo saltza gehiago izango dula gizonezkotan ez, kontuan hartuta, bueno, emakumezkotan 3 talde soilik ditugula, euren artean jokatu beharko dutela podiuma, ezta. Bai, 3 talde esaten duzu, 3 talde gutxienez 3 lagun dauzkela parte hartzeko eta horrela taldekako sailkapenean barne egon alizateko. Baina, nabarmendu nahiko nuke 16 talde ezberdinetako partaideak dauzkagula nesken artean. Eta lehenengo edizio horretan 6 bakarrik. Hortaz, urtez urte ere, talde ezberdintasunak batzen joan dira. Lehenengo urtean 6, urrenean 10, aurrekoan 13 eta aurten 16. Eta hortaz gain ere, ez federatuak dauzkagu aurten ere. Nik nabarmentzen nuena edo behin da berriz errepikatzen nuen talde anistasun horri dagokiona zen gutxienez 3-4 kide aurkezten duten taldeak, ez? Horrek ez du esan nahi talde gehiago ez daudenik noski, baino kontuan hartu taldeko sailkapenean parte edo lehiatu ahal izateko gutxienez 3-4 kidek hartu behar dutela parte. Horrek ez du esan nahi eta ongi etorriak izan daitezen Euskal Herrian hitz honetan geroz eta talde ezberdintasun edo anistasun gehiago neko genukela ez, baina bueno, nabarmentzen genituen ez, Zarauztik, Zumaiatik, Andoaindik, Eibartik ez, Gipuzkoarrak gehien bat, baina nola ez, Bizkaitarrak ere badauzkagu gure artean, besteak beste Usansoloko kideak, baita Lekitotik eta horretako duatleta talde batzuk ere, baita ere Dida Kirol taldeak ez da, Gasteiz inguruko duatletak ere. Orduan, bueno, gutxinaka aziz goaz, ez behar bada nahiko genuken bezen beste ez, bueno, baina badakigu duatloiek ere zer daukaten ez da. Bien bitartean, hor patxikueneako igoera horretan murgilduta, denak ere zutik, pentsa horrek daukan malda, ez da? Momentu batetik bestera, patxikuenea koronatuko dute, eta Añorgako bidea hartuko dute. Bueno, hemendik antxalo bat antolakuntzari, aurten iaz ez bezala bintzat kafe bat ekarri digutela, hemen etengabitz egiten gaudenei. Eskerrik asko, hasi, puntazo. Bai, aurretik aipatzen genuen hau antolatzeko noskli, ez? Abesleak baditugu, ez? Uralkutxa iraupen kuartan, gaurkoan errealizazio eta lanak egiten erenak, eta narmendu nahiko nuke gaurkoan ere, kuartan ez gain, badugula Oñati aldetik, Andoni bera, ez? Andoni Korreas, guzti hau errealizatzen ari dena, eta jaso dezala bintzat, besarkada eta txalo virtual bat, ez? Gaurkoan ere bere laguntza ezinbestekoa delako, ez? Guzti hau pantailatik bestalde ikusteko, bere laguntza ezinbestekoa delako, ez? Aipatzen genuen Bolondres sare guzti horretan, badaude pantailaren beste aldean ikusten ez dituzuen asko, ez? Aipatzen genuen pateren bestaldean dugula Andoni Korreas bera Oñatitik errealizazio lanak egiten ari denak. Baita ere, ibilbidean zehar jarri ditugun Bolondres sare hori ere bai, ez dakit kopuruz enuke jakingo esaten, baina ziur nago gaurkoan 100 Bolondresetik gora hitz egiten ari garela, ez? Eta guzti horiei gabe, badakigu duatletak ezinbestekoak zaretela proba hau aurrera ateratzeko, baina Bolondres sare hori gabe, ezinezko litzateke ez, duatloi hau aurrera ateratzea. Ea lehenengoarekin lortzen dugu.
ea momentu batetik bestera ere ikusi dezakegun lasterketa buruaren non aurkitzen den ikusi ditugu lehenengo gizonezkoak ere patxikuena inguruan zeudela, beste emakumezko batzuk berriz. Pantailan ikusten ditugu hormigozko pista horietan barrena ze estampa polita, ze irudi polita uzten digun duatloiak berak. Bai. Primeran lehenengo mutila badirudi lehenengo buelta bukatzear daudela hemen dauzkagu. Esango nuke tartean Aitor Arotzena badagoela, Josu Etxeberria baita ere Didakirol taldeko kideare badagoela, Añorgako zuzengune honetan, eta hauek momentu batetik bestera ekingo dute biziketa zirkuituaren bigarren itzuliari. Hori da, eta trantsizioa bazirudien Aitorregilaka metro batzuk hartuta zegoela, baino esan bezala. Taldea sortu da eta hemen 3 dira buruan. Oso ondo. Esan bezala, lasterketa burua oraintxe bertan Errotazar bide hori hartzeko puntu-puntuan daude, eta lasterketa burua osatzen duten 3 kideak, Aitor Arotzena Añorgatarra, Josu Etxeberria Didakirol taldeko kidea da, badirudi Josuk ere atake txiki bat jo duela, begira ikusterik baduzue bestela, nola ez gonbitea egingo diogu baita ere hemen inguruan zaudetenei, YouTubeen ere zuzenean ematen edo eskaintzen ari garela, eta ikusi dezazue gaurkoan kuartanek eta esaten genuen Andoni Korreasek eskaintzen duten aukera paregabe hori ere ikusteko aukera duzue, zuen familia, lagun, non aurkitzen diren, ez? Esaten genuen lasterketa burua Josu Etxeberria badirudi atake txiki bat jo duela eta berarekin batera Aitor Regillaga eta Aitor Arotzena Añorgatarra osatzen dutela lasterketa burua. Ez dakit nesken irudiren bat ikusi dezakegun, lehenengoa maili jarraitzen duen, aldaketaren bat egon den, momentuz momentu. Nik uste dut okerrik ezean mailik nahiko bideratuta duela. Eta begira ze bolondresare handia dugun, aipatzen zidaten, Ruzafa eta hauek aurrean ez dute dauden, eta Arotzenaren taldea ez dute den bigarren taldea. Esan bezala, lasterketa burua badakizue zuzeneko gauza hauek nola izaten diren eta aipatzen genuen lasterketa burua Arotzenak eta osatzen zutela eta ez. Ruben Ruzafa eta daude ikusten dugu laukote bat aurreratuago dagoena. Eskerrak eman, mezuak eta bidaltzen ari zareten guztioi, horrek ere, gure zuzenekoa hobeto edo argiago izan dain laguntzen baituzu. Eskerrak eman, mentzat pantaiaren bestaldean mugikorrez eta mezuak bidaltzen ari zareten horiei. Badirudia jendea aingeru zaindaritik bera dabiltzala, azkenekoak baita ere, hortaz, orduz ondo goazela esango genuke. Nik uste hori esan barun, azkartxo joazela. Neigarren buelta, rampa hortan gora, aingeru zaindaritik bera, bigarren buelta bukatzeko nik uste 10-15 minutu izango dituztela, askoz gehiago ez. Eta, oraintxe lauzi joazen, baina buruan bi jundira ikusiko dugu, ez? Irati, aber nola di joan karrera, ea laukotea iristen dan, ea bi hauek bakarrik iristen diran. Nik uste egon daitekela burruka polita azkeneko 2 kilometro terdi horietan. Bai, burruka seguru da, hemen inorrez da irabazten uzten. Ikusiko dugu nesketan ere bai, irudirik ez dugu ikusi duela desente, imaginatzen dut mailik jarraituko dula buruan bera bakarrik, baina ikusiko dugu ere, bigarren talde hortan, nola di joan, horrere, 5 pasei zijoa zen, beraz, aber nola di joan. 5 pertsona podiumantzako, ez da saio makala. Egia esan, kontatzen ari dira, desente zabiltzatela etxetikan ikusten, eskertzekoa da hori ere. Komentatzen ari ginen, Irati, 100 pertsona ditu oraintxe bertan zuzenekoa ikusten, streamingean, YouTubeen, guretzako puntazoa da, auzoan antolatzen den karrera bada, auzotikan antolatzen den streaminga da, hemen denak bolondrez gaude,
nik uste eta oso polita dela, ez? Eta eun pertsona izatea horrelako jarraipen bat egiten, ba, bueno, bertan daudenek ematen diguten maitasuna ez gen, bai, etxetikan ere ikusten egotea, ba, puntazoa da irati. Bai, egia esan, sekula maitatuak sentitzen gara, egia esan. Eta txirrindulariak orain, bueno, triatletak momentu honetan txirrindulariak direna, nik ere uste maitatuak sentu ditu daitezkela. Izan ere, irudietan ikusten dugu mendiko zati hoietan ere jendea animatzen dabilela. Bai, nik uste rekorridoan, zirkuituan nik uste daudela puntu batzuk oso politak, ez? Karrera ikusteko, justo gaintxe ikusten genuen, rampa gogor hori hasi bezain pronto ezkerretarako kurba hortan, incluso txirrindulari batzuk jundira ikustera. Nik uste rekorridoa oso polita dela eta baduela puntu batzuk karreraz disfrutatzeko oso honak. Bai, eta toki beretik bi aldiz pasatzeak ere bere xarma egiten du. Horrela badakite aurrekoan pixka sufritu badute, ba, lehenagoan kajetxi edo nun atakatu. Kusiko, gero elkarrizketa batzuk ingo ditugu horpetikan, eta galdetuko, aber zer muzankak, aber zer muzindarrak, nik uste hemen bate baino gehiagok ordainduko dula lehenengo esfortzua, lehenengo bueltan emandako esfortzua, beraz ikusiko, gero galdetuko dugu hortikan. Ea lortzen dugun buruaren nesketako buruaren irudirik, zeren aspaldi ez dakigula ezer, ea lortzen dugun. Paul berezi hartu da bat. 90. 75, hau da Paul. Ez ditut irakurtzen dorsarrak. Ibilbidea polita, menditik hor. Komentatzen ari ginean, aberre identifikatzen ditugun mutiletan buruan dijoazen bi kirolari hauek, bat identifikatu daukagu, Paul berezi hartua, bigarrena ez dakagu identifikatuta, ea harrapatzen dugun. Garraitzekoa zela zirudien monoaren gatik. Biak bizkaitarrak. Biak bizkaitarrak, desde luego. Atletik reala bezala, Ea Gipuzkoarren bat sartzen da nor burrukan, Saiatuko era hemendikan antolakuntzatikan identifikatzen, 72. dortxala, hemendikan dakagula txuleta, nordan. Baina, bueno, bi hauek dijoaz bakarrik, Irati? Bai. Arrazoi. Aratz aizpurua izango genuke, absoluto kategorikoa baita ere. Eta esan bezala bizkaitarra, garraitzekoa. Bai, aratz. Ba hortxe, Bizkaitar, Donostiko Añorgako duatloian, buruan, eta esango nuke, bi hauen eta bigarren taldetxoaren artean, distantzia txiki baina badagoela, ez daukago inolako irudirik, baina ikusten dugunaren arabera esango nuke zerbait badagoela, distantzia txikiren bat badagoela. Bai, burua Laister hemen Ibai ikastolako jetxieran izango dugu. Laister aratz ingurua eta bai. Hor kurba kontu zibili parte hartzailea kurba haietan. Egia esan azken urteetan asfalta hobea dago, baino lasai. Aber, nesken berririk norbaitek badu edo... YouTubekoan. Bueno, ia 3 ordu laurden pasa dira lasterketatik. Mutilek 52 minutu daramatzate lanean, eta neskek berriz, 5 gutxiago, 37. Lasterketa erdia baino gehiago eginda. Mutilek Laister bizikletak utzi eta korrikan hasiko dira. Ez dakit orain, zuek duatletak edo duatloietan ere parte hartu izan dezuenean ze estrategia egiten zenuten. Pixka bat lehenago maila jetxi, hanka pedaletatik atera eta pixka muskulatura askatu, zer gakoren bat edo... Nik uste eta hauek ez daukatela inunez gordetzeko. Hauek irekitze dute bonbona hasieratik bukaerara. Nik uste eta hauek biak bintzat sartzen baldin badira trantsizioa itera, ateako diela atope biak, eta hauek gainera 2 kilometro terdian jende honek nik uste tirate 2 kilometro terdi 8 minutu eskasean egingo dituztela. 7 minutu 8 horri biliko dira. Orduan oso esfortzu motza, baina intensoa izango da. Zer esan eukiko dugu.
Bai, gaina maldauen ondoren neri behintzat hankak lertuta iristen zaizkit, Eta gero korri, baina hauek ondo entrenatuta dabiltza, izen handiak dira, hemengo lasterketetan beti buruan ikusten ditugunak, eta gozatzen ariko direnak, gainontzeko parte hartzaile guztiekin. Gainera, badauzkagu beti ari gara orain buruan nor esanez, baino badago jendea inoiz duatloian ibili ez dena eta aurten lehenengo aldiz egin duena. Izan ere, aukera ematen da ez federatuek egun honetako seguru baten bitartez parte hartzeko, ezta? Bai, lehen egon gara, hain zuzen ere, auzoko bi emakumerekin hitz egiten, Lorena eta Gurtzane, besarkada bat emendikan, espero dut karrera ondo joatea. Nik uste eta inorgako duatloi honek ere berezitasun hori daukala ere oso auzokoa dela, ez? Eta Open kategoria hortan parte hartzea da puntazo bat. Bai jendeak konpetitzeko, baina baita ere inoiz karrerarik egin ez duenak ere aukera hori izan dezan. Eta horten ere aipatzen dugu super sprint distantzian dagoela. Honaiz komentatzen Julene Gainarekin eta antolakuntzatikan super sprint distantzia hori ateratzea ere pixkat helburua hori da, ez? Duatloia pixkat popularragoa egin, gerturatu ere, hainbeste entrenatzen ez duen jendeari, eta bar, nik uste dut duatloiaren inguruan ere horrelako formatu motxagoak, eta bar, puntazoa direla jendearentzat. Bai, orain esan dezuna proba motzagoak, 20 partaide dauzkagu proba super sprint motz horretan, eta esprineko openean, zuetako edonork datorren urtean parte har dezakeen kategoria horretan, 5 neska eta 31 mutil ditugu. Hortaz, bada jende animatu den aurten ere. Bueno, eta bitartean ikusten ditugu, mutiletan burua diren Aratz eta Paulek neska batzuk harrapatzen dituzten bitartean, Zuhatzun dabiltza, hemendikan beste azkeneko rampa gogor badakate, eta zuzenean inorga txikirako jetxiera, beraz, jolasetxan dagoen jendea, txaloa prestatu bera datozela. Giroa bikaina, Zuhaitza begiratu eta ostoak geldi. Atzoko haizetearen ondoren gaur eguraldi hau izatea eskertzekoa da, Giroa, temperatura, sekulako eguna gaurkoa. Komentatzen genuen ere, eguraldi honekin ere, zirkuitoa askoz seguruagoa dela. Bustia gonezkero, Lorenak ere aipatzen zuen aldapagoran, bustia gonezkero, igual gurpilak errista egin zezakeela, eta bar, eguraldia da puntazo bat, kirola praktikatzeko, baina nik uste rekorri ondarako bereziki ere egokia dela. Ze 23an uste kristoneko euri jasak izan genituen hementxe, baina hala ere, gaur lehen goizean zehar beraiekin hitz egiten, kirolariekin, badaude asko errepikatu egin dutena. Naiz eta busti, sentsazionekin gelditu zianak. Hortaz, ezin izango zinean zuti jarri maldago horretan, baina gerriak estutu eta iserita antxe gora, indarbetean. Así que, gaur berriz, giro paregabea. Egia esan, lasterketan nahiko sakabanaturik dagoela ikusten ari gara, ez dugu talde handirik ikusten, ez da? Bai, hori ari nintzen pentsatzen, errepikatzen dut, mairen irudirik aspaldi ez dugu izan, nesken karreraren erreferentzia oso gutxi ditugu hemendikan, zeren gainera ikusten genitun, neska guztia dabiltzala pixka sakabanatuak mutiletan badakigu gutxi gora bera nola joan asuntoa, baina ea nola bai lortzen dugun erreferentziaren bat, nesken karreran jarraipena egiteko. Lehen aipatzen nuen, Paul, Andoni korreaz dugula beste aldean errealizazio lehenetan, ea ikusterik duzun, ea norbaitek edo motorista batek edo jarraitzen duen maili bera, ikusteko ez, lasterketa zein puntutan aurkitzen den sikiera emakumezkoei dagokionez, jarraipena pixkat egiteko lehen aipatzen genuen minutu eta 10 inguru ateratzen ziola bigarren sailkatori, ea aldea gora joan den, edo pixkat horren jarraipena ere egin nahiko genuke, beraz, momentu batetik bestera komentatuko dugu. Bien bitartean ikusten dugu, aipatzen genuen bikotea, bai Izpurua eta Regiago okerrez badimanago lasterketa buruan, atzetik beste taldetxo batzuk ere sortzen joan dira, eta bien bitartean ikusten ari gara ze sufrikario ari diren pairatzen, duatleta gehienak ere gora eta bera eta, bada zerbait ez, gure esanguratxo baldin bada ez, ibilbide malkartsua, aipatzen genuen 9,5 kilometroko ibilbide horri 2 itzuli eman behar hori,
onak eta txarrak, ez, gauzak. Azteko eta bueno, ezagutzen duzu, ez, lehenengo bira ematen duzunen ezagutzen duzu zirkuituaren zirrikituak eta ezagutzen dituzu, baina jakin oraindik ere patxikoena eta beste hainbat igoera geltzea ezkizuela, batzuei ere, kalterako ere egindakiek, ez. Bueno, eta bien bitartean hemen Emilen YouTubeko zuzeneko honetan, ikusleak uzten dizkiguten komentarioak irakurtzen. Besarka bat hemen daukagu Josu del Campo, Kataluniatik proba zuzenean jarraitzen. Zorionak antolatzei eta partaide guzti lan ederra, haupa Añorga. Josu, mila esker zu gurekin ere hemen eukitzagatik. Eta bitartean Iker Aretxabaletak esaten digu, karrera buruan Paul Bereziertoa eta Aratza Izpurua ditugu, baina jarraian Ruben Ruzafa eta Aner Larreategi omen ditugu. Eskertzen da, lehen aipatzen genuen, eskertzen dela, pantaiaz bestalde ikusten ari zareten eta laguntzen duzuen guztio izan ere, guk zuzenekoak ematen digun horien gaineko juntakizuna ematen edo eskaintzen ari gatzaizkizue, baino ez dugu dena ikusteko kapazitate nahikorik beraz, eskertzen da, bai mugikorretik edo baita YouTubeko txatetik idazten ari zareten guzti horiei, eskerrak eman baita ere, ez, jarraipena egiten ari zareten guzti horiei, badirudi beraka ere ez duten nahi duen hautsi, ez? Hain ikuste dut bikoteak azkeneko lasterka horretan, ez? Jokatuko duela gaurko duatloiaren proba, ez? Azkenik gogoratu dezagun, lehenengo korrika egin duten ibilbide horri itzuli bakarra emango diotela amaiera gaurko 4. edizio honi. Bai, Iker, ikusten genuen, Patxikoenako aldapa hori, bai Aratzek eta bai Paulek batera egin dute, baina badirudi aldapa berasi bezain pronto Paulek eraso txiki bat bota duela, eta hemen badakizu, segundu bakar bat deskonzentratu ezkero eta arreta galdu ezkero, la 13-14. Hemen digan eskubitik pasatzen zaitu, eta distantzia bat atera, eta horrekin bakarrik sartu baitu. Eta bien bitartean baita ere, hemen auzoko sarea aipatzen genuen, 210 dortxalak Aitor Artarazek irabazi duela super esprinean lasterketa, Aurtengoa aipatzen genuen esprinak 4. edizioa duela, aldiz, Paulek aipatzen zuen alegin horretan sortu dugu aurten super sprint distantzia, eta Aitor Artarazek irabazi du lehenengo super sprint distantzia hau. Bueno, ikuste ezagun, momentu... berezia orain trantsizioan sartzen diren hortan, ea aldaketa hori azkar egiten duten, azkenean bakizu, Iker, urduritasunak, nekea, agobio horrek batzutan, denetarik ikusten da, ez? Zapatilak aldatu bai, baina kaskoarekin atera korrika, hor beti goten dira nolabaiteko hankasa hartzeak urduritasunagatik eta presioagatik, beraz, ikusiko dugu bi hauek nola egiten duten aldaketa hori. Zer esanik ez, ze garrantzitsua diren eta are eta gehiago olako distantzia laburrean, ze garrantzitsua diren trantsizioak berak, ez? Segundu bat gakarrik galtzea, proba bera galtzeak ere ekarri dezakeelako, ez? Kaskoa lotzen, askatzen behar dena baino denbora apur bat gehiago behar duzula, horrek ere penalizatu zeitzake, ez? Eta bien bitartean, ikusten ditugu duatletak hor gure lasterketako penditza horien gainean zutik, bien bitartean gure sare sozialetan gogoratu YouTubeko esteka zuzena duzuela eta gonbitea egiten dizuegu, gure YouTubeko kanalera 100 pertsonatik gora ere bazarete. 102. Orduan, gaurkoan ikusten dira duzue lasterketa burua, lasterketa bera zertan ari den, zer ematen duen, gonbitea eginez, lasterketa jarraitzera gure sare sozialetan ditugun esteka horretan topatuko duzue YouTubeko kanala bertan zuzenean eskaintzen ematen ari gatzaizkizue gaurkoan Añorga duatloiaren 4. edizioa aipatzen genuen ere super sprintaren lehenengo edizioare ospatzen ari garela. Beraz, gerturatu gaurkoan eguraldi paregabea dugu Añorgan eta Añorgatarrentzat egiten dugun proba honetan, Añorgatarrentzat eta noski Euskal Herritar ororentzat, baita Espainiar estatuko guztiak ere gonbitea izan ditugu ere Frantziar estatuko kideak ere aurrekotan, eta bien bitartean, boxetan da lasterketa buruak gizonezkoei dagokionez, okretuan benago Aitor Regillagak eta Paul Bereziartuak osatzen dute lasterketa burua, baina, aipatzen genuen, Paul Bereziartuak 6 segundutxo hartu izkio, ez, Aratza Izpuruari. Bai, hori ari nintzen begiratzen, momentu intensoa izango da, mutiletan desde luego buruan burroka egongo da, iruditan ikusten dugu Paulek hartu dula distantzia bat Aratzikekiko, ikusiko dugu ritmo hau jarraitzen duen.
eta bideen bitartean nesketan ea norbaitek txatetikan edo nola baituzten digun pistaren bat, hemen produkziotikan pixka galdua gaudela. Ea norbaitek erreferentziaren bat ematen digun. Bien bitartean hemen egon zuzeneko YouTubeko kanalean ditugun komentarioak irakurtzen, Azkoiti Triatloi Klubak ere zoriontzen gaitu, eta behiratzen egon, aber zenbat partaide ekarri dituzten Azkoitrikoak. Eta badirudi Vanessa dakagula Azkoitritek gure artean, beraz, eskerrik asko zuei ere, gurekin egoteagatik, eta gero Vanessa harrapatu ezkero galdera batzuk ingo izkigu. Noski nola ez, eskertzen ditugu, azkenean elkarlanean osatzen diren probak direlako, ez? Azkenean, Azkoitrik ere badauzka bere probak eta saiatzen gara, ez? Guztien artean, bestela duatoiak elukelako etorkizunik, ez? Orduan, eskertzen da bai pantailan edo pantaiaz bestalde zaudeten horiek, jarraipena egiten, zuen aletxoa uzten, ez? Ikusten, jarraitzen, eta duatleta formatuan ere baditugu, esan bezala Azkoitriko kideak, baita beste talde askoko kideak ere, beraz, eskerrak eman beharrean gaude ez. Eta hor ikusten ere gira, Paul Aldapagora hortan estutzen, sufritzen, nik uste badakila, konstiente dela distantzia txiki hori duela, eta nik uste garaipena gertu ikusten dula, Hala ere, nik uste taratzek ez dula amorerik emango, beraz, ikusiko dugu, oraindik burruka egon daitekela. Eta gaztetxo bat, podiuma osatzen, Ruben Ruzafa gaztetxoa, 53 segundu kentzen diote honezkero behar bada, lehia egongo da lehenengo eta bigarren postuen artean, baita podiuma osatzeko kideen artean ere, bai Ruben Ruzafa eta Larreategiren artean, nahiko lan, podiuma norkitxiko, baina badirudi, esango nuke berezi hartuak berak hartu dituela metrotxo batzuk, atzera begirantzkoan ere ez du ikusten gertu ere aratzaiz pura bera, beraz nik uste dut honekin ere gora etortzeko moduan dela eta momentu batetik bestera ere, aldapa bera horretan, hartuko dituela, segundutxo batzuak gehiago. Eta gero podiuma esan dezutela, badaude triatleta batzuk, duatleta batzuk metan sartzen ari direnak. Horiek dira super sprint distantzikoak, kadeteak batez ere. Eta ja iritsi dira, bai lehenengo neska eta lehenengo mutila. Mutiletan lehenengoa izan da Aitor Artaraz absolutoa. Baina gogoratu kategoria superesprintekoak batez ere kadetentzako zegoela. Eta lehenengo kadetea izan duguna izan da Oier Alba klub ziklista Bibaikekoa. Jarraian Einaut Zabala garraitzekoa. Garraitz fuerte dator, bai distantzia motza eta luzean. Bai, aipatzen genuen, super sprintak zerbait lima dauka, bintzat, astapenetan edo dabiltzan horiei aukera bat gehiago ematea dela helburua ez, eta horien artean, aipatzen genuen ez, kadetei leku bat gehiago ematea ez, duatloiaren egutegi honetan ez. Badirudi esan bezala garraitzekoa fuertea biltzala, kide batzuk ekarri dituzte bai super sprinera baita sprinera ere ez. Bai, alaxe da, eta gero mugarrakoak ere desente ikusten ditugu. Eta motzan, Maier Miotak irabazi du lehenengo neska superesprintean Maier Miota izan da. Bere aizpa ere esprinta egiten dabil. Aber biak hor aurrean ikusten diren. Bai, eta nik uste dut eskusa hona jarri didazula aipatzeko, ez taldeak aipatzen genituen, baina baditugu ama alaba batzuek ere bai, besteak beste Jepa taldeko Adriana eta alaba, baditugu ere Alaia, Aitxau eta Ainoa Mendia, ama alabak kasu hauetan ere Tolosaldeko triatu taldeko kideak, ze politzalitzake ez, zure amarekin aukera eukitzea olako duatloi eder bat egiteko aukera, ezta? Bai, eta gero ama alabak esan dezun Adriana, esango nuke semea ere parte hartzen daukela, Jaime txikia. Aita Jaime, semea Jaime, eta ez dakit irudietan duguna ezote den Jaime semea esango genuke. Hor jetxieran dabil. De hecho, Jaime aita ere ikusi dugu bertatik bertara jarretzea etorri dela, ez? Izan ere, ez da egun batetik bestera egiten den zerbait, ez? Bai emaztea, bai semea eta alaba lehiatzen ikustea, nik uste gauza izugarria eta izugarri polita izan daitekela, ez? Eta Paul
mutilen karreran buruan ikusten dugun bitartean, Jon Lopezek komentatzen digu, Mai Market errotaburutikan pasa dela oraintxe, buruan bakarrik bigarren bueltan. Beraz, Mai ere, gurekin izango dugu korrikasteko, nik uste, Iker, 5-10 minututan gehienez. Behai, nik uste dut errotaburutik, momentu batetik bestera, orain ere oraindik elitzen zaio ez, patxikueneako igoera hori, eta gerora momentu batetik bestera, Etxabarregetik bera, ikusko dugu hemen irteera edo helmuga puntu honetan, berari 2 kilometro eta erdiko ibilbidea gelditzen zaio korrika, baina badirudi, laugarren duatloi honen garaipena nahiko gertua duela, ezta. Eta bien bitartean, entzuten dituzu atzetik ere kanpaiak, 11 eta erdietan gaude, jada ordubete pasada lehenengo gizonezkoak atera direnetik, eta momentu batetik bestera ikusiko dituzuenak izango dira lehenengo lasterkari gizonezkoak. Epatzen genuen superesprintean Maier Miota eta Aitor Artaraz izan direla lehenengo sailkatuak, baina Aitor Artaraz beharrean lehenengo kadeteak hartzen ditugula aintzat, eta momentu batetik bestera Paul Berezi hartua, Aixe eta, nik esango nuke kadentzia oso politarekin ari dela, sufrikari aurpegiarekin baita ere, azkeneko motro horiek osatzen, eta bien bitartean, gure pantailetan ikusten ari gara, errotaburuko puntu horretan baita ere beste emakumezko batzuk, eta izango duguna, aipatzen genuen, izango duguna momentu batetik bestera hemen, Paul Berezi hartua bera izango da, lasterketa burua askatu nahi ez duen duatleta, barkatu. Esan behar dago, distantzia badu, nik uste ja badakila garaile izango dela, baina ere ikusten dugu azkenak botatzen, Ez du atsedenik hartzen, ez du lasaitasun hori hartu nahi garaipenaz disfrutatzeko, ikusten dugu hortzak estutzen azken momentura arte, aratz zenbatera dun, eta bien bitartean nesken karreraren jarraipena egiteko digute, informazioa pasa digute 2 minutu terdiko margena duela Mai Marketek bigarren eskarekiko. Oker ez banago, minutu eta 10 tartea zuen bizikleta hasi aurretik, eta handitu besterik ez du egin Mai Marketek, esaten genuen bizikletan Aixe ibiltzen den Donostiarra. Lehen urtean ere, txirrindularitzan ere bere saioak egindakoa, konpetitzen, eta aurten, oraindik eta denbora eta tarte gehiago hartu du, eta momentu batetik bestera, oker ez banago, minutu gutxi barru, ordu eta 2 minutu pasadirenean lasterketari hasiera eman diogunetik, hor dago, lehenengo lasterkariak gizonezkoi dagokionez, Aixe irabazi du, edo ala dirudi behintzat. Izugarrizko karrera, orduete justu uste dut izan dela, oker ez banago, orduete eta 2 minutu tardatu ditu Paulek, karrera hau betetzeko, aratz iristen da guztiz ustuta, lurrera botatzen dela. Ingelesez esaten den bezala, hats off. Txapela kentzeko moduko lasterketa egin dute, egia esan, azken metro arte, ez da argitu lasterketa honek zeinek izango zuen garaietzat, eta zorionak baita ere, aratz aizpura lasterketa bikaina egin duzulako, 13 segundu ez da ezer, eta etorkizuna oparoa gelitzen zaigu, ez? Eta gogoratu besterik ez, Paul Berezi hartuak minutu eta ordu 2 minutu eta 12 segundu behar izan dituela proba osatzeko, eta 13 segundura iritsi dela aratz aizpura bere. Ikusiko dugu, momentu batetik bestera izango baita, podiuma osatzen lehenengoa izango dena, leheno aipatzen genuen Ruben Ruzafa zela podiuma osatzen, eta ez, azkenean, Aner Larreategi izan da podiuma osatzen, honek 52 segundu gehiago behar izan ditu Paul Berezi hartuarekiko. Hortxe dakagu mutilen top 3-a, oraintxe Ruben sartu da metan, minutu eta 10 segunduko desberdinta diferentziarekin. Baina, top 3-a badaukagu mutiletan, goraz dizuegu Paul Berezi hartua lehenengo sailkatu da, atzetikan aratz aizpurua eta gero Larreategi izan dugu. Ea nesketan Mai Laister jasotzen duguna hemendikan. Eta ikusiko dugu, bigarren, hirugarren postuak nesketan nola jungo diran. Eta lehenengo Añorgatarra ere gure artean dugu, kerez bainago Aitorra Lotzena ere gure artean dugulako, eta bien bitartean dueloz eta duatleta gehiago dira hemen lasterketa hasi den puntu honetan gerturatzen ari diren helmuga puntu honetara. Paul Berezi hartu izan da lehenengoa, bigarrena Aizpurua, hirugarrena Aner Larreategi, jarraian gelditu dira besteak beste Ruben Ruzafa, Josu Etxeberria eta 6. postuan lehenengo
Añorgatarra, lehenengo Añorgako kidea bentzat, ez auzotarra baizik eta taldekoa, Aitor Arotzena, honek minutu eta 56 segundo gehiago behar izan ditu Paul Bereziartuak baino. Borroka estua ikusi dugu, lehenengo biak 15 segundu baino gutxiagotan, eta lehenengo 6ak minutu terdi eskasean. Eta hor ikusten ari garea, gizonezkoen kasuan lasterketak eman duen irudietako bat, Paul Larreategi, Aner Larreategi, Aratza Izpuru eta Paul Bereziartua aurrenez urren podiuma osatu duten gizonezkoak helmuga puntuan, eta ikusko dugu momentu batetik bestera, Mike Marketek, ekingo dio lasterketa horri, azkeniko 2 kilometro terdiko lasterka horri. Ez, irudietan ikusten duguna da super esprinteko beste neskatila bat. Tolosaldeako taldekoa. Egia esan Tolosaldeak oinarria zaintzen du, gaztetxo asko dauzka beraien artean. Nik esan nuke representazio oso polita, ekartzen dutela beti. Taldeka beti Hiruzpalau du taldeko kideak beti osatzen dituzte, eta egia esan eskertzekoa da, parte hartzaile zerrendan beti Tolosaldeko triatu taldeko kideak ikustea, ez? Mugarra eta Garraitzek ere estrategia antzeko erabiltzen dute, gaztetxoak ere ekartzen dituzte. Guri berriz kosta iten zaigu, taldean gaztetxoak izatea. Eta, gogoratu ezagun ez, nola gelditu den gaurko top 10 esaten diogun hori ez, Paul Bereziartu esaten dugu proba irabazlea izan dela gaurkoan, Aizpuru 2., 3. Larreategi, 4. Ruben Ruzafa, 5. gelditu da aurrenez urren Josu Etxeberria, 6. Aitor Arotzena, 7. Regillaga, momentu batzuetan lasterketa buruan ere ibili den Regillaga, Zoilo izan da 8. Goitisolo 9. eta top 10 hori isten Gorka Bizkarra, beste veteranoetako bat, eta eskertzen dena hemen gerturatzea izan da gaurkoan 10. sailkatua. Bai, eta 10. Gorka Bizkarra asko kanaia ezagutuko duzu, ezta? Mikel Bizkarra, bizikletan ibiltzen dena. Biak ikusten dira mendiak ondo jotzen zaizkiela, eta top 10 egitea Gorkak oso ongi dago, urteak daramatza gure artean. Bai, aipatzen genuen ez, arrobia zaindu behar dela, baina aipatu, betiko jendeare zaindu egin behar dela ez. Eta, olako probak eta gerturatzea, olako probetara gerturatzea, esanguratsu izaten dela guretzat ere bai ez. Olako ibilbide luzea izaten duten parte hartzaileak, ezta. Bien bitartean, superespineko beste neskatxo batzuk ere ikusten ditugu tartean, ezta. Ja, trantsizioan geroz eta bizikleta gehiago ikusten ditugu, jendea... Bien bitartean gure lankidea, lankidea baino gehiago laguna, Paul Murua ari da, jetxi da, ea momentu batetik bestera entzuterik dugun, izan ere berak, helmugan dauden duatleei, testigantzak eta jaso nahian gabiltza orduan, bien bitartean ikusten dituzute pantailan ere emakumezko taldetxo batzuk. Supuestamente entzuten zen. Ni eneon hemen. Bien bitartean nahiko genuke, alda neinia mentzat errealizazioei eskaera egingo diogu Mai edo lasterketa burua osatzen duten horiei, bai Mai eta bai atzetik zijoan taldetxoari, iruditxoren bat edo eskentzerik eukiko bagenu. Denok iristen zareteanean eguzkitik babesteko bixera elegantea daukezue eskuragarri. Bai, eta horretaz gain, ikusten dugu neskak lehenengo bizikleta ere osatu dela, ordu bete eta 3 minutu behar izan dituela Mai Marketek, beraz, ondorioztatzen duguna da, Maik ere ekin diola, azkeneko 2,5 kilometroko ibilbide horri ere ekin diola, ezta? Eta agian irudietan 2. eta 3. neskak izan ditzazkegu, korrika ere lehenengo taldean bat zebiltzen. Hauek, azken igoerako azken metrotan dabiltza jetxi eta zapatilak hartu. Azkenengo tartea 2 minutu terdi ingurukoa zen. Ea orain trantsizioa iristen geranean,
mantendu egiten diren distantziak handitu eta edo Badirudiena da bintzat, Mairi, okerrik ezean, etzaiola gaurkoan eskapatuko ez da, Añorgako duatloiko laugarren edizionetako garaipena. hori da lehenengo edizioan bere ahizpa garaie eta badirudi hontan ere beste market bat garaie izango dugula gure artean. Hori da, eta bien bitartean ikusten ditugu, nola gero ez da duatleta gehiagok lasterketa hasierako edo helmugako puntu horri ere heldu dioten. Eta, badagoen nola emakumezkoen taldetxo bat ere osatu den, hauek behar bada podiumerako lehian arituko dira, Atotxarrekako inguru horretara gerturatzen ari dira, sekulako eguraldia daukagu gaurkoan egia esateko, enkargatutako eguraldia, haizea atzokoarekin konparatuta, ez da atzokoa bentsat, badirudi badabilela pixkat. Haize pixka bat ez da atzokoa, baina eguraldia bentsat enkargatu bestelakoa daukagu gaurkoan. Bai, hor ikusten ditugu duatleta ezberdinak, zapatilak uzten, denak kaxa barruan, materiala gorde, eta zapatila jantzi eta ziztu bizian korri egin, eta azkenengo 2,5 kilometroak egiteko prestatzen. Hori da, ez da, ea Mairen irudiren bat euki dezakegun ikusteko ez, momentu batetik bestera izango dulako ez, helmuga puntu horretan horneko nuke aldenen jamintzat, ea ezagit kamaralariren bat edo badugun berarekin, eta ikuseneko nuke, ea errekalde inguruan edo non aurkitzen den, bere helmuga zuei kontatu ahal izateko ez da. Bueno, duatleta ja iristen ari dira, mutilak ordubete eta 10 minutu daramatzate, eta neskek ordubete eta 6 minutu. Hori da, aipatzen genuen ez da, bizikletako trantsizioa amaituta, ordubete eta 3 minutu inguru behar izan dituela Mai Marketek, beraz ondorioztatzen dugu, ordubete eta 15 inguru horretan apur bat gehiago behar bada, Laster momentu batetik bestera izango dela Mai Market bera, momentu batetik bestera izan daitekela gure helmuga puntu honetan, zinta, garaiaren zinta esanguratsu hori altxatzen, ezta? Bien bitartean esan bezala 10:30 hasi diren gizonezko horiek gehienek ere, helmuga puntu horretara gerturatzen, minutu eta 12 izan da hauek lasterketa hasi dutenetik, Jepako kideak tartean dauzkagu, aipatzen genuen, taldeen artean, Jepak ere beti errepresentazio politak jarri izan duela. Nesketan 3 talde genituen burrukan. Añorgako duatloi taldea, Tolosaldekoa eta Mugarra. Beitu, hor atzekaldean agian hor korrika datorrena? Ez. Monoak nastu nau kolorantzekoak zitulako atletiko. Ez, baina badaukagu zuei helarazteko informazio esanguratsua izan ere aipatzen genuen, Mai Marketek bizikleta hasi duen ezkero 2 minutu eta erdiko aldea zuela bukatu egin du 3 minutu eta 11 tartea du Aitana Abalos, Jeparen, Jepako taldekide den Aitana Abalosi 3 minutu eta 11 segunduko aldea ateratzen diola momentuan. Beraz, nik uste tarte esanguratsua dela eta aipatzen genuen bezala horretik aipatzen genuen okerrik ezean, nahiko bideratuta daukala garaipena ez da. Bai, hori dirudi, Maik garaipena izango duela, eta Aitanak ere 2023 urtean podiuma zapaldu zuen, 3. izan zen. Hortaz, gaur 2. postu horri eusten badio, bere emaitzik onena izango litzateke. Hau ere Donostiarra da, hortaz badirudi bertan bizi eta maldak ezagutzeak lagundu egiten duela. Behar bada lehiarik politena edo, lehiarik handiena ikusiko dugun izango da 3. posturako, ezta? Gurekin daukagu Paul berezi hartua, aurtengo mutiletan sprint distantzian irabazlea. Zoriona, Paul, zer moduz junda? Eskerrik asko, oso ondo, egia esan
Holako karrera bat urtetan dien, asko gozatzen den karrera izaten da eta gustora gaur. Eguraldia desde luego laguntzuekin. Disfrutatu ezu, rekorrida gogorra da, nola junda karrera. Gogorra izan da, zuk ezagutzen duzu, ia hobeto juntzan, konta iguzu. Ia zen nintzen egon, oindala urte bi egon nintzen, eta oindala urte bitik ona zozer aldatu da azkenengo igoera. Txaletetara egiten den igoera. Eta bai, asko, niri pertsonalki asko gustatzen jaten zirkuitu da eta asko gozatu bat. Zemoz junda karrera, ze ikusi dugu, korrika hasi bezain pronto lauz pagostin doa zen, bizikletan aldiz aratzetazu bakarrik juntzerate, zein izan da momentua, nola ikusi duzu? Korrika talde txoa joan gara eta talde horretan ondo azkenin sufritzen, ze eurek apurua punto fuertea guerun da nik usteot. Baina gero bizikletan hasiera baten 10 bat egon gara taldien eta gero bitxinaka jendie jausten joen da, azkenien Ruzafa, Aner, aratzetan geratu arte eta gero aratzetan geratu arte. Ordu bete, 2 minutu eta 12 segundu. Horrela espero zenun karrera, azkarrago, motelago, nola espero zenun? Ez dakit, azkenien denbora globalak ez dakit ze esaten dauen, baina korrika gustora indot, 3-15 uste dut GPSek eta ritmo ona uste dela. Eta gero azkeneko korrikaldia negiz esan ez begiratu, baina asko sufritzen joena, ze aratz atxetik eukiot eta aratz atxetik fuerte zetorren eta hori ez dutxi begarrik estaten geratzen. Ondo, mi esker. Pakian utziko zaitu, rekuperatu lasai, komentatu iguzu triatloik eta egiteko plana dakazula. Asko entrenatu eta mi esker, zorionak. Eskarrik asko zuri antolatxagatik eta hurrengo arte. Mi esker. Beno, baditugu neska gehiago Badirudi neska gehiago iritsi direla trantsiziora. 6 lehenengoak hantxe dauzkagu. Mai Market, 3 minutura Aitana Balos, 4 minutu terdira Ines Moreno Didakoa, eta gero 5 minutu terdi pasatxora 2 dauzkagu. 16 eta 18 Dortxalak. Irati Garaizabal eta Itziber Urkiola, Peñota eta Mugarra taldekoa. Bai, la hermana. Eta 7. Aizpa daukagu. Kadetetan irabazi duenan Aizpa 7. dijo, Paule. Eta hemen irudietan ikusten dugu, ja lasaitzen ari dela Maili, garaipena eskuartean duela. Hemen ikusten ari gara, Añorgako rektan. Hortaz, prestatu eskuak txalo egiteko. Goazen gogotxu jasotzea hemengo gaurko garaia. Hori, bertan zabiltzatena, mesedez, gerturatu helmuga puntu horretara izan ere momentu batetik bestera Maili izango da garaipena ospatzen. Aurtengo 4. triatloi honetan uzten dugu beste irudietako bat bera da. Aizpak ere irabazi zuen lehenengo edizioan eta Maili izan da gaurkoan garaia. Zorionak Maili, gaurkoan Atletiko San Sebastianeko kideak eraman baitu, baina nagusitasun osoz, gaurkoan 4. edizionetako garaia Maili Market. Ea momentu batetik bestera ikusterik dugu zenbat denbora behar izan duen, aipatzen genuen aurretik ordubete eta 3 minutu zela korrika hasi aurretik, beraz, ea momentu batetik bestera gure realizazioko lagunek jartzerik duten zenbat behar izan duen, bai, hemen daukagu, esan eta egin minutu ordubete, 12 minutu eta 42 segundu behar izan ditu Maili Market, Atletiko San Sebastianeko kideak, gaurkoan proba osatzeko. Oso ondo. Hor ikusten dugu atzekaldean minutu eta 18 minutu pasa direla. Ordubete eta 18 minutu irtera eman zenetik mutilak. Eta horri 5 minutu kendu behar dizkiogu nesken denbora kalkulatzeko. Hori da, esaten genuen, ordubete 12 minutu eta 42 segundu, nik kalkulatzen dut behar bada 3 minututan edo bigarrena zen Aitana Balos ere Jepak taldeko kidea ere izango dugula gure artean, leheno bintzat ala zen, lasterketa. Ikusiko dugu momentu batetik bestera, ze emakumezkok osatzen duten gaurkoan podiuma, 2. eta 3. postuan. Begira, hemen irudietan, trantsizioetan, ama. Adriana iritsi da, oraintxe bertan. Ea, alaba, laizter irudietan ikusten dugun, iristen. Ez, oraindikan ez daukagu irudi hori, baino denbora gutxi faltako da.
Eta bien bitartean, gure realizazioko lagunek berriz ere jartzen digute helmuga puntu honetan zenbat denbora behar izan duten gizonezkoak. Aipatzen dugu Paul berezi hartua izan dela, Paul berezi hartua Mugarra duatloi edo triatloi taldeko kideak ordubete 2 minutu eta 12 segundu behar izan dituela proba osatzeko. Bigarren postua berriz Aratz Aizpurua garraitzeko kidea izan da eta podiuma osatuz talde bereko alegia Garraitz taldeko Aner Larreategi izan dela. Gerora 12 inguruan egingo dugun sari banaketan guzti hauek ere saria jasotzera deituko ditugunak. Bai, 50 gizonezko iritsi omen dira, ja. Lasterketaren herena mutiletan. Hori da, aipatzen genuen 120 gizonezko izan ditugula, beraz, herena hemen dugu gure artean eta urrengoak jasotzen bigarren eta hirugarren emakumezkoak izango ditugu, beraz, guzti hau ere, babesa eta animoak ematera gerturatu helmuga puntu horretara, Añorgako inguru honetara. Eta kontatzen ari dira, azkenengo parte hartzaileak Lukain Kategi inguruan dabiltzala, Kostxesko antik dabilela. Hortaz, minutu gutxiren barru, kirolari guztiak korrika izango ditugu, hemendikan. Añorgako futbol zeialaiaren inguruan azken bira emateko prest. Hori da, eta bien bitartean gogoratzen dugu, Maier Miota izan dela aurretik aipatzen genuen Paule Aizpa sprint distantzian lehiatzen ari dira. Maier Miotak 43 minutuetan eta 30 segunduan osatu duela gaurkoan super sprint kategorian jokatu den proba emakumezkoei dagokionez. Mutilei dagokionez berriz, 40 minutu behar izan ditu, 40 minutu pasa, 40 minutu eta 5 segundu behar izan dituela lehenengo sailkatua, baino kontuan hartu Oier Albaren denbora hartuko dela aintzat, lehenengo kadetea bera izan baita. Bai, kadeten froga ofiziala da. Begira, oraintxe bigarrengo neska iritsi da. Eta esan bezala Aitana bera da, Jepa taldekoa. Hori da, aurrezko irudietan ama ikusten genuen bezala, Aitanak ere pasadu helmuga puntu hori eta bigarren sailkatua, ikusterik dugun azkenean zenbat denbora behar izan duen gehiago Mai Marketen aldean, baina aipatzen genuen, kasu honetan ere arrobiare badugula, eskerrik asko berriz ere errealizazioko lankidei, ia 4 minutu gehiago, gaurkoan behar izan ditu beraz Mai Marketen garaipena uste esanguratsu xamarra izan dela gaurkoa, baina zoriondu baita ere Diepa triatloi taldeko Aitana Abalos gaurkoan 3 minutu eta 57 segundu gehiago behar izan dituen Aitana Abalosi gaurkoan bigarren postuan. Ta gaur garaile guztiei zorion bikoitza. Izan ere Añorgako duatloia irabazteaz gain, Gipuzkoako sprint distantziko txapelketa irabazi dute. Hortaz, Gipuzkoarrak diren orok era berean Gipuzkoako saria lortuko zuten. Kasu honetan, Mai Market zorionak absoluto mailan lehenengoa izateagatik. Eta zorionak Aitana lehenengo 23 urte azpikoen lehenengoa izateagatik. Baina gizonezkoetan ze pasatzen zaigu? Gizonezkoetan gertatzen zaigu lehenengo sailkatua, Paul berezi hartua Mugarra triatloi taldekoa ez dela noski Gipuzkoara, ez da ere Aratz Aizpurua eta Aner Larreategi ere. Gogoratu duatloienek sprint distantzian Gipuzkoako txapelketako distantzia osatzen duela, orduan gerora ikusko dugu zein izan den lehenengo Gipuzkoarra. Eta irudietan, 3. neska sartu da, badirudi Arabaldetikan etorri den Ines Moreno dena, Kafez Foronda. Hortaz ja, podiuma izango genuke, bai neska eta bai mutiletan. Gainontzeko partaideak ere hemen itxoin bar ditugu eta motibatu. Beraiek ere kristoneko meritua dutela, naiz eta podiumeko kaxoietan ez egon. Hori da, ezta? Eta bien bitartean ikusten ditugu, nola beste du atleta batzuk hor bidegorri inguruan dabiltzan, momentu batetik bestera ere ditxiko dira helmuga puntu honetara, eta hauek ere merezi dute, hauek ere irabazi dute gaurkoan hor helmuga puntuan zareten guztion animoak eta besarkadak eta txaloak, beraz, hemen inguruan baldin zabiltzaten mesedez, gerturatu, hemen laugarren duatloi honetara, gerturatu, gaurkoan eguraldi paregabea dugu, gerturatu txalo, handia eskaintzera, gaurkoan denek duatleta guztiek merezi baitute txalo izugarri bat. Ea lehenengo neskekin hitz egitea lortzen dugun.
Bai, nik uste dut momentu batetik bestera, aurretik jaso dugu Paul berezi hartuaren testigantza, ea Paul momentu batetik bestera Maggi Market irabazlearekin izateko aukera dugun. Eta bien bitartean gogoratzen dugu Maggi Market, minutu esaten ari naiz, ordu bete 12 minutu eta 52 segundu behar izan dituela gaurkoan irabazteko. Aldiz, Aitana Abalos bigarrena izan da ia 4 minutura eta 5 minutu gehiago behar izan duela Ines Moreno Dida Kirol taldeko kideak. Laugarrena ere hemen dugu, Garaizabal bera honek 6 minutu eta 56 segundu gehiago behar izan dituena gaurko proba hau osatzeko. Bien bitartean ikusten dugu nola helmuga puntu horretan ere hainbat añorgatar ere gerturatzen ari den, guzti hauei ere jaso ditzagun txalo bero batez, eta gure lankidea Paul ere prest dugu Maggi Marketekin, beraz, nahi duzunean, Paul. Bueno, Iker Irati, ez asmatu nor daukadan erekin, Maggi Market. Nesketan, sprint distantzian, irabazlea. Zorionak, zemuz gunda? Mi esker, egia esan disfrutatet pilo bat, lehenengo ediziotikan pendientenekan karrera bat zan, ze txikitan hemen ibili naiz futbolean jolasten, eta teazutenean karrera beti nekan buruan egitea, baina bueno, Espainiko kalendarioarekin ez zian inoiz ondo kuadratu, aurten pixka bat hori utzi dut albo batera lanaren gatik tarrela, azkenean esfortzu nahiko suposatzen dolako, eta aukiet aukera disfrutatzeko lehenengo aldiz lasterketa hau etxean Donosti, eta oso pozik. Hombre, guraldia desde luego bikaina atera da, Eta komentatzen ari ginen bion artean, elkarrizketa baino lehenago, zu hasieratik atera zerala zure karrera egitera, ni nere egingo dut, hau ez da zure demoraldiko helburuetako bat, prestaketa bezala erabiltzen duzu, orduan zu etorri zerala zure karrera egitera. Nola junda, nola ikuso duzu atzetika mugimenduak, nola bizitu duzu? Bai, egia esan, astelehenean erabaki nun egitea gutxi gara bera lasterketa hau, bereziki, esan bezala, egon lanean horrela jornada osoan eta nahiko topera, eta deskonektatua erabat duatloien gandik, da bainekala gogoa testeatzeko nere burua, eta ikusteko zemuz negon beste jendearekin pixkat konparatua, baina baina inun bereziki nere burua pixkat kolokatu nuz egon, eta orduan hasieran fuerte atera naiz, nahi nun nire gorputza pixka bat ikusi nola zegon, sentsazioak onak zian, orduan junaiz 5.000koa fuerte egitea, eta bai hartu da la bizikletako lehenengo buelta nahiko lasai, rekorridoa ezagutzen nun bakit hasieran aldapa gogorren bat zegola, eta nahiago nun bigarren buelta disfrutatu eta hor pixka bat estutu gehiago, eta ez itota iritsi, orduan, bai lehenengo buelta bizikletan ekala referentziren bat atzekoekiko, baina gero ja ez nekin nuzu den, baina hori. Komentatzen ari ginen, ez dela zure helburu garrantzitsuena Añorgako duatloi hau, baizik eta Gasteizeko Ironman erdi distantziko txapelketa, aurten Euskadiko txapelketa izango dela. Zer prestatzen ari zera, nola egiten ari zera, lana komentatu duzu, nola orekatzen duzu, bizitza, kirola? Egia esan distantzi erdia beti nekan pendiente, eta aurten erabaki hortan pixka gehiago zentratzea ere, ze azkenean lanetik atera eta entrenamenduetara jutea iristen nintzen nekatua. Orduan intensiade aldetik desberdina da, volumena bai sartzen dezula eta azkenean ordu aldetikan gehiago dira, baina ez askoz gehiago, eta bati horietan edo denbora horietan sartzea seriak niri errexago egiten zait. Orduan erabaki nun Gasteizeko egitea, zarautzen ez nolako lortu parte hartzea, eta pixkat ilusioarekin hori burua lasai, bidea luzea da, pixkanak ajun gorputzari sartzen olako entramendu edo lasterketa potenteak, azkenean exigitzen zehala entramendu bat baina askoz gehiago, eta aprobetxatzen zuek egiten dezuten lana ere eskertzekoa dela, ze ez duzu inoiz zeukitzen horrelako aukera bat lasterketetan trafiko regulatua, dena super ondo indikatua, zaindua, eta holako aukerak ere aprobetxatu behar dira entramendu.
Azken galdera bat egingo dizut eta pakean hautziko zaitu ja. Añorgako duatloia bizitu duzu, irabazi duzu, aurtengoan distantzia superesprinta izan dugu, inoiz baino nesketan klub gehiago izan ditugu. Gomendatzen duzu bidali mezu bat neska gehiago parte hartzeko eta ausartzeko. Bakit ez dela zuen ardura, baina nik aldarrikatu nahi nuke neskek azkenean bisibilidade aldetik bigarren, mutilen atzetik ateratzea asko galtzen dugula. Eta bai bultzatxo hori eman behar dela, ari da ikusten emakumeak pixkat gure espazio horiek aldarrikatzen ari gehala, kirolera gerturatzen ari gehala, eta bide horretan laguntzatxoa eskertzen da. Orduan, bai super sprint distantzia hori egokia dela beldurrak entzeko, eta gero ja sprint distantziara edo estandarrera salto egiteko bultzatxo hori ere eukitzeko, baina iruditzen zait bisibilidade aldetik emakumeak atera behar gala lehenago, bestela azkenean gelditzen geha beti mutilen lasterketaren itzalean, eta ez dakit, nik uste denak eskerteko genukela hori. Ondo, apuntatzen dugu horren urterako, ez dago gure esku, baina, apuntatuko. Dakit araudiaren gauza dela, osea, jartzen du jasoa dago Espainiko araudiaren barrenean, lehendabizi mutilak atera behar diala. Aurreko urtean eukinon federazioarekin ere mobidatxea, pero ez dakit, bai eskertzen dugula bereziki ez gelditzeko mutien itzalean. Hortxe Mai Marketen aurtengo emakumezkoen irabazlea, mila esker, zoriona berriro ere, eta pakian uzten zaitu. Eskerrik asko zuei. Iker, Irati, zuen txanda. Eta bien bitartean ikusten ditugu, geroz eta duatleta emakumezko gehiago ere helmuga puntura iritsi direla, bien bitartean Olaia Jaure Bera, Inara Benavente, gure triatloi taldeko kideak ere iritsi direla helmuga puntu horretara, denak ere jasoko dute halako txapel berezi eta polit bat. Bai, eta orain Vanessa iritsi zegu, Vanessa Cerrajero, lehenengo neska veteranoa baita ere. Hortaz, bagoaz kategorika, gutxinaka, podiuma betetzen. Amabiak eta minutu bat direnean, gogoratzen dizuegu gutxi gora bera 12 eta erdietan edo ospatuneko genuela, nahiko genukela barkatu sari banaketa. Emakumezkoetan, Maik aipatzen zuen bezala, Mai Market izan da lehenengo sailkatua, bigarrena Urrenez Urren Aitana Balos izan da, eta podiuma isten dira kirol taldeko Ines Moreno, eta gizonezkoetan berriz, Paul Berezi hartua, Aratz Eizburu eta Aner Larreategi izan dira, gizonezkoetan lehenengo 3 sailkatuak. Eta hemen daukagu beste veteranoetako bat, aipatzen genuen, Alaba bigarrena izan da, baina Txalo Zaparra ere merezi duena, bere ama, ezta? Hemen dugu Urrenez Urren, helmuga puntuan eta holako parte hartzaileak ere behar ditugu gure artean. V2, lehenengo V2. Bueno, zorionak ere Adriana eta zorionak Aitana, biok irabazi dituzte beraien kategorietan. Así que 14 zorionak. Eta emaitzak ez dira ofiziala, baina hemen lehenengo 16etan badirudia Mugarra taldeko neskek 3 sartu dituztela, 3 partaide, hortaz ez dakit, norentzako... Gero, ea gure realizazioko lagunek eskaintzeri daukaten ez, taldeka gogoratu ere sailkapen bat ere badugula, taldeka lehiatzen direla, emakumezkoetan 3 talde soilik genuzkanez ikusi beharra zegoena zen, zeinek lortzen zuen lehenengo postua, bigarren postua eta 3. postua Urrenez Urren, aldiz gizonezkoetan ere, lehia gehiago zegoen, izan ere, talde gehiago ere bazaudelako, ezta. Ai, betu, June. Bueno, hor ikusten dugu irudietan June. Beste bat, esan dugu gaurkoan ere, genituela jendea federatu gabe federazioa eguneko seguruarekin parte hartzen zuna. Hortaz, Open kategoria horretako partaideak ere iristen adira, June kasu honetan. Zorionak hauei ere. Bai. Ez da lehenengo V1? V1, bai. Lehenengoa, ez? Bai. Primeran.
Badago V3. Ai, etxun. Ez. Etxun. Zeba? Bai, ondo, bai. Eta- V3 ez dago. No hay participante. Eta gizonezkoetan badakizu badagoen V3. Bai, hau. Bai. Gonzalo Gorostiza, beste gehiago dauden. Kiristen bada, segurazki izango da bakar. Hori bakarrik. Iritsi behar da, baina, bueno. Bien. Gonzalo Gorostiza eta taldea izango zen. Epa! Kaixo! Jo, baina ez dute horko. Bien bitartean ikusten ari gara, enbidia sanoa pasatzen ari naiz irati egia esateko, ikusten nola Jana eta Edanean ari diren duatletak, gaurkoan ere gure bolondresak eta gure langutzaiek prestatu duten anoa postu horretan dabiltza, Coca-Cola Edanean eta baita ere frutu lehorrak eta prestatu dugun mimoz eta goxotasunez prestatu dugun anoa puntu horretan, guk ere eskertuko genuke ez, zerbait norbaitek gerturatuko baligu, zerbait Jana edo Edateko ere eskertuko genuke hemen goikaldean, badaramatzagu 2 ordu inguru, ez, pixka tabarra ematen orduan, norbaitek gerturatuko balu, hor bien bitartean beste irudietako bat, ez, aipatzen genuen Añorga triatlo taldeko kideak, ez da, frontoian indarrak hartzen, ez da? Hau da, Irubi triatloi. Sí, se puede. No se ve. Bueno, baina ordu terdi pasatxo daramagu lasterketa hasi zenetik, eta gutxinaka partaide gehienak iristen. Ez dakigu errealizazioko daturik izan dezakegun, mundu guztia ja korrika dabilen edo oraindikan ere norbait bizikleta gainean pedaleak emanez jarraitzen duen. Ez dakit informazio hori lortzerik badugun. Vale. Eta Paulek aldun Montilleta, ez. Me vuelvo loca con eso. Ia meta inguruan dauz. Vale. Bueno, komentatzen dute kamera gehienak meta inguruan daudela. Beraz, ondorioztatzen dugu, guztiak edo duatleta gehienak bintzat hemen inguruan arituko zaretela, hor dauzkazute gure bolondresetako batzuk gaurkoan berezitasuna den txapela jasoko duzue, eta gerora, anoa puntuan izango duzue zer jan eta zer edan. Beraz, helmuga puntuan oraindik ere baldin bazabiltzate, jakin, oraindik ere jendea gutxi batzuk gelditzen direla. Oso zaila iruditzen zait. Bai, V1 igual jarri dezakegu hau. V1 zenba dauden, bai, baina. Bai, zenba dauden ez zeinek irabazidun Tolosaldeko honek eta V1 maskulino. Bai, baina. Regillaga. Aitor Regillaga. Horregatik hori bai. Laugarrena edo ez da izan, edo 6 edo. Vale. Tolosa. Gero falta dugu V2. Ez dakit, tejería igual, V2 izan lehike, pero no nos lo podemos echar al triple ese. Bueno, 22 neska iritsi dira, 100 bat mutil baita ere. Hortaz, guazen, gainontzeko partaideak iristen diren itxoitera. Ez zaitezte urrundu eta hauei ere txalo eta berotasunez jaso behar ditugu. Azken finean, bukatzeak kristoneko meritoa dauke. Osea, beti gabiltza hor nordan lehenengoa, baina bukatzeak guretako zenbati gustatuko litzaiguke gaur erronka hau egin eta betetzeko gai izatea. Hortaz, zuei ere txapela kentzeko eguna, zorionak. Bai. Bai. Eta jaisten naiz entrevistatzea norbait popularra,
Adriana bat edola? Bai, hori nintzen komentatzen Santirekin, Bai. igual elkarrizketatu behar dela norbait. Popularra. Bai, popularra, Vale. superesprinteko irabazleak, Vale. Nabalmazu egin dezakegu hemendik deialdia, superesprinteko irabazleak gerturatzeko metara. Vale. Los pillas. Los chiquitines, vale. Hemen deuzken. Ondo. Txikitxo irabazleak dira? Zaitzen den, txabal? Bai. A ver. Bai, bueno, deialdi txiki bat egingo dugu superesprinteko irabazleak, gerturatu zaitezte favorez, metara irati jetxiko dala oraintxe galdera pare bat egitera. Lasai, etxean gaude, elkarrizketa erresa da, ez urduritu, pare bat galdera izango dira, besterik gabe, favorez, gerturatu superesprinteko irabazleak, emakumezkoetan Maier Miota, eta gizonezkoetan, nola zan, Iker? Bueno, haintxe esango du, lasai. Maier Miota, mesedez, posible baldin baduzu, badaukagu halako fotokol antzeko bat, mesedez, gerturatzeri bazenu, nahiko genuke esprinari eskaintzen diogun, tarte, garrantzia, bezain beste eskain ere superesprint instantziari, mesedez, halako fotokol bat aurkituko duzu frontoi inguruan, Maier, mesedez, gerturatu. Laizter irati aurkituko duzu kamera batekin doala, eta berak, testigantza jaso nahiko luke mesedez. Maier Miota. Eta nik uste dut estanda egin duela gaurkoan lasterketak, ezta? Ari nintzen gogoratzen abestek esaten duzuen, asetzen duen bezala ez, ingoen estanda, eta estanda egin duela ez, laugarren duatloionek ere estanda egin duela. Eta bien bitartean, iruditan ikusten hori gara, Añorga Jote taldeko kideak, ari zirela jaten eta edaten, guk ere eskartuko genukela, bigarren deialdia dagoeneko. Bai, hortxe ikusten genuen pantailan, Ander Condominas, el insaciable, karrera bikaina egin ondoren. Insaciable ez izenarekin ezagunagoa dena. Insaciable ere jaten, hor zegoen gominola bana... Ez zuen gehiagik jango segurasko. Bueno, hasi, eskertuko genizuke, pikatzeko zehoze karriko bazeniku. Eskerrik asko. Eta berriz ere gonbitan esedez, bai... Coca-Cola lata bate bai. Paul, aipatzen genuen aurretik, Maier Miota jasotzen nahiko genuke, baita Oier Alba. Bera izan baita, lehenengo gizonezkoa, superesprint kategorian, lehenengo kadetea kontuan hartu, bere aurretik Aitor Artaraz izan dela, baino kontuan edo aintzat hartzen dugun lehenengo denbora kadete mailakoa dela. Horretik, badakigu Aitor Artaraz lehenago iritsi zarela, baino lehenengo kadetea dela lehiatzen dena lasterketarako. Hortxe, bikote favorez gerturatu zaitezte, berehala iratik kasu ingo izuela, Santi daukagu horre kamararekin, beraz gerturatu eta elkarrizketa motx bat ingo izugu, bale? Berriz ere, gonbita, mesedez, Maier Miota eta Oier Alba, gerturatu mesedez, ikusiko duzue irati bera eta kamaralari bat berarekin, mesedez, posible duzue frontoi ingurura gerturatu Oier Alba eta Maier Miota. Bueno, eta bien bitartean irati nahiko zen besteren bat, beste testigantzaren bat ere jaso ere eskertuko nuke ez. Auzotarrak ere izan ditu utzi batzuk, gogoratu lehenengo Añorgatarrak ere saria jasoko duela, gerora egingo dugun sari banaketan. Beraz, lasai eta guan, gutxinaka gerturatzen ez, frontoiara. Bai, hortikan ere badago kirolari bat, orokorrean karrera gehienetan fardapoan joten dela. Kasu honetan uste ez dagoela fardapoan, baina nik uste galdera pare bat iteko irati interesgarria dela, Imanol uste deitzen dela. Eta Paul, ez dakituak izan, baina gaurkoan, gure artean, kriston zozketa izaten dugu.
Eta nik ez dakit, nik ez daukat dortsalik, baina badakit, eta oraintxe, mezu bat jaso berri dut, badaukatela halako zerrenda bat frontoian, dortsal zerrendarekin, eta dortsal zerrendarekin batera, atxikita aurkituko duzue, zein sari, edo sari den bat, jaso duen zuen dortsalak. Beraz, mesedez, frontoi inguruan zaudeten guzti horiei, gonbitea egin, dortsalak jasotzen diren toki berean, topatuko duzuela halako zerrenda bat, dortsal zerrenda batekin, eta dortsal bakoitzak zein sari jasotzen duen jartzen duena. Beraz, ni gerturatuko nintzateke behintzat. Nik ikusi zozketa egiten zer zozketatzen den, eta nik, zerbait sobera baldin badago, eskartuko genuke, Ikar? Hemen gaudela musutruk. Besteak beste... Kafe bat ekarri dute, baina gauza askorik ez. Besteak beste izaten ditugu laperlarako sarrerak, besteak beste izaten dugu GES etxeak ematen duen materiala, mesedez, gerturatu, bale? Dortsal zerrenda ikustera. Maier eta Oier, oso gaztetxoak ematezu, Así que, zorionak eta konta eguztu zemuz jundan lasterketa. Lehenengo aldia da parte hartzezuena, edo ez? A ber. Basan urtean sprint ditzantzian egin nuen, baina hain urtean super sprinta. Lehenengo korrika oso ondo gogor, aldatzak dauela eta bizikleta oso gogorra, baina polita, eta azkenengo korrika dauena eta oso ondo. Nire kasuan, nire lehen aldiz da lasterketa honetan etortzen, eta korrika oso gorra da, con esa cuesta, baina, ondo joan da lasterketa, beraz ondo. Zorionak bi hoi, ze ondo. Horren txiki eta triatloia egiten. Erreferente baduzu familian edo lagun artean nola triatloia egiten zuna, edo lehenengoak zeate, animatzen zeatenak? Gurasoak lehen egiten zabien, eta orain naiz baideko teiten sprint distantzian debutatzen. Hori da, 9. gelditu dala gaina, Arro egongo dia gurasoak. Zorionak berari ere. Nire kasuan, nire izaba adibidez laguntu dit triatloia egiten, baina nire ama eta aitak baita lasterketak eramaten, beraz, denok lagundu diate triatloia egitera. Oso ondo, zorionak eta urte gehiago ikustea hemen bizikletan, kirola egiten, eta triatloiak ere egiten dituzu edo duatloia bakarrik? Gana, triatloia eta duatloiak. Bai, hori. Udan ere zorte hon, eta gozatu, eta egun polita pasamendikan, badakizu hor lakasituak edo dana darakoa dagoela jateko, hasi que goizona pasa, eta eskerrik asko bikote, zorionak. Mil esker. Berdin. Mil esker, Maier eta Oier. Mil esker elkarrizketagatik, Irati, gure txanda oraingoan. Hori da, ez, Irati, beste testigantzaren bat baldin badukazu, esan gure lankideak hemen prest ditugu eta esilduko gaituzte, behar dutenean. Izan ere, superesprineko lehenengo gizonezkoa zein emakumezkoaren testigantzak entzun ditugu, baina nahiko nuke auzoko jendearen testigantzak ere jaso, guk ere jasotzeko ez, halako feedbacka etorkizunera begira ere jakiteko zer hobetu, zer gehitu, zer kendu, edo besterik gabe jakin zer moduz joan den, ez, gaurko lasterketa bera. Bai, auzoko karrera da, orduan denon iritzia garrantzitsua da guretzat, ez bakarrik parte hartzaileen iritzia, baizik eta bai ikuslegoarena, bai bolondresena, bai bertan dauden epailena, nik uste dena dela garrantzitsua. Irati, norbait baldin badakazu hortikan prest galdera pare bat egiteko, inolako beldurri gabe, bota. Izan taldekidea ez, Añorga triatlo taldeko kideak izan, beste kide batzuk izan, pasoa eskatu guk ikusten zaitugu, eta esan noiz isildu behar dugun, zuri pasoa emateko. Sierra, musika pixka jarri. Ai. Sari banak eta noiz da?
Gustatzen da pila bat, tío. El primero del barrio, el primero del portal. Komentatu igual, ez? Gerturatzen joteko jendie, para que no se vaya. Aurretik aipatzen genuen bezala, sari banaketa 12:30 ospatu nahiko genukeela, eta gogoratu kategoria ezberdinetako lehenengo gizonezko zein emakumezkoak izango duela saria, aldiz absolutu kategorian lehenengo 3 sailkatuak deituko ditugula, 10 minutu inguru egingo dugun sari banaketara. Emakumezkoen kasuan zer den lasterketak eman duena? Lehenengo postuan Maili Market izan da, bigarren postuan berriz Aitana Abalos, eta hirugarren postuan berriz Dida Kirol taldeko Ines Moreno izan da. Guzti hauek ere, esan bezala, 10 minutu inguru barru hasiko dugun sari banaketara deituko ditugu. Gizonezkoei dagokienen berriz, Paul Berezi Artua Mugarra triatu taldeko kideak irabazi du proba, bigarrena aurrenez urren Aratz Aizpurua izan da, eta Aner Larreategi izan da hirugarren sailkatua. Gerora kategoria ezberdinetako sailkatuak ere, lehenengo sailkatuak ere, tei egingo diogu esan bezala, 12:30 inguruan hasiko dugun sari banaketa horretara. Asi, gozea dakagu. Zerbeza pare bat edo, eskertuko genuke, eskerrik asko. Un zurutillo. Eta, laugarren edizioa ospatzen ari garela esaten genuen, eta horrekin batera mesedez, duatletei azken ohartxo bat ere bidali nahi dituzu izan ere besteak beste, frontoian bertan duzue zein dortxalek jasoko duen saria, ez? Zozketa egin dugu goiztean eta hainbat dortxalek gaurkoan sari banaketan aipatuko ditugu, baino hainbat dortxalek saria izango dute, beraz begiratu joan baino lehen ea zuen dortxalak saria jasote duen. Eta laugarren edizioaz hitz egiten ari ginen bitartean, babesleak eta laguntzaileak ekarrineko genituzke gogora, ezta? Bai, azkenean beti komentatzen dugun moduan auzoan antolatzen da karrera bada, bertatik egindakoa bertakoentzako eta babesle edo laguntzailerik gabe, hau ez litzateke inolaz ere posible izango orduan. Azkar batean bota nahi ditut aipatzearren, bai, Rural Kutxa, Iraupen kuartan, Bilan tailerrak, Artea Garategia, nere Auranga fisioterapia goizean entrevistatu degula eta bertan izan degula, baita Añorga Erreformak, Inteligentio Data eta gero laguntzaileetan, beste hainbeste ditugu, Jolas Etxea, La Perla, Irun Bike Center, Goenaga Jogurtak, Egala Kirol Zentroa, Donosti Fit, Gobiran, Esnelat, Atotxarreka tailerrak, Lurrarte, Paskier, Montefrio, Nekazal Turismoa, La Perla eta Gobik, bai? Denei mila esker, zuen babes eta laguntzagatik. Hori da ez, hauen gatik ez balitz izango, ez balitzake posible izango proba hau aurreateatzea. Beraz, denoi esker 1000 eta esan bezala urrengo hitzordua 12:30 inguruan sari banaketarekin. Antolakuntzatikan eskatzen digute Aritza Arteaga elkarrizketatzeko, beraz irati bertan bat zabiltza, mesedez, elkartu zaitezte bai Aritza Arteaga eta zu irati, Rural Kutxa meta ondoan daukagun, kartel horretan, bai, favorez? Hori da, irati, posible baldin baduzu bertan, behan baldin bazabiltza mesedez, Aritza Arteagaren testigantza kasoneko nuke Aritza Arteaga badelako besteak beste auzotarra izateaz gain gure babesleetako bat, ez? Eta 4 urteetan zehar gurekin egon denetako bat. Eta azkar batean aipatzearren ikusten genuen mutiletan bintzat top 10 praktikamente 2 minutu artean egon dela. Hau da, lehenengo 10ak 2 minutuko diferentziarekin sartu direla. Karrera, egia esan,
potentea, gogorra, Paule komentatzen zuen. Oso ondo junda, baina, bueno, 10 pertsona sartzea 2 minutuko disberdintasunan, asko da, Nik uste dut, bai, ez azkenean bada proba bat urtetik urtera lehia areagotzen ari direna, eta horren adibide da azkenean lehenengo 10ak, bueno, hor nahiko konprimituta joan dela lasterketa bera, ez? Bira, ordu bete eta 2 minutu behar izan dituela Pablo berezi hartuak, baina pentsa, 2 minutu eta erdi bakarrik, ez da asko hainbeste kilometroko lasterketa behar izan dituela, 2 minutu eta erdi pasa, gehiago behar izan dituela 10garren izan den Gorka Bizkarrak, ez da? 2 minutu eta 36 zehatz mehatz esateko. Bueno, eta produkziotik diote, elkarrizketa daukagula hortikan, Irati zure txanda. Arteaga. Bai, kaixo? Bai? Vale, oso ondo, bueno, jazta, badirudi funtzionatzen dula. Bueno, eskerrik asko Aritz, mila esker, hemen dugu gurekin Arteaga Arategiko nagusia, eta beno, urte guzti hauetan zure babesa ezinbestekoa izan dugu, hortaz, zorionik beroena. Eta hemen kontatzen ari zinean gustora zabiltzala, giro ona, eta bueno, zer moduz gaurkoa, zer moduz bizi izan du da, lehiaketa hau beste aldetikan, parte hartu beharrean laguntzaile izan. Bueno, esan desun bezala, gauza da laguntzea bizkat, auzoai eta, bueno, kirola bultzatzea, eta, bueno, bestela giro politia, hegoaldi politia, eta, bueno, interesgarriena da, kirolariek ondo pasatzea eta mina ezartzea. Eskerrik asko zure hitz polita hauen gaitik, eta bueno, eskertzen dizugu pilo bat, babesa eta badakizue, oso aragi goxoa daukazuela, kriston txuleta pusak ikusi ditut nik, hasi que jun barko geha danok, han dastatzera. Hemen ondoan daukagu Añorgan, ez da? Bai, hor Añorga txiki nago, zake nahi dezuteneako, atea zabalik daude, eta nada, holaxe jarritu eta aber urtero jarritzen dezuten hola. Primeran, mila eskerraritz. Horrelako jende gehiago behar du mundua, jende onak. Así que venga, mila esker eta egun ona izan. Zuei eta venga, segi holaxe. Zerbait gertatzen ari da hortikan? Zerbait gertatzen ari ote den edo 2 ordu gerturatzen ari garen honetan. Behar bada azken lasterkaria izango dugu. Honek ere behar du da. Hortxe txalo zaparra! Bueno, haze irudi polita. Arrobia ez da? Hau dira, Burtan eta Lorena. Hau zotarrak, honek ere behar dute zuen animoak eta besarkada eta txaloak ez da. Zoriona digote, goizan zen dituzten urduritasun guzti horiek, a toma por saco. Zoriona biei. Bai. Bueno, Ikerrekin komentatzen ari nintzen, azkenean sari banaketa ez da 12 gauzatuko, baina 5-10 minutu inguru barru nik uste bai egongo gerala sari banaketari hasiera emateko prest. Mesedez, juntzaitezte pixkanaka gerturatzen bertara. Esan bezala, mesedez, Aitana Balos, Vanessa Cerrajero, Adriana Campoi, Ines Moreno eta Mai Market juntzaitezte gerturatzen pixkanaka, eta gizonezkoetan Aner Larreategi, Aratza Izpurua, Paul Berezi Hartua, Aitor Regillaga eta Gonzalo Gorostiza, mesedez, pixkanaka juntzaitezte gerturatzen. Gogoratu nahi dugu berriro ere, dortxal bakoitzari Esleitu zaiola sari bat. Beraz, ez bakoitzari ez hori da. Gerturatu daitezte mesez, dortxala jasotzen ziran frontoiko karpa hortara, hor aurkituko duzue zerrenda, dortxalaren zerrenda, eta bakoitzari ze sari tokatu zaion
ikusiko duzue. Nik ez nuke galduko. Eta eskerrak berrio ere hasi, puntazo. Sierra, Igo, musika! Iu! Música. Entrevista. Es que cosas que ratean naiz. A ver, ha hecho el primer 5 minutos 18 y pico, ¿sabes? Hostia, todo. Minuto y medio menos. Bueno, oraingoan hementxe daukagu iraupeneko CEO-a Gorka gurekin. Kaixo egunon. Bueno, lehenik eta ben eskerrik asko gure babesla izateagatik. Bai, zuei, ere oso gusta gaude olako ekintzetan parte hartzen. Osake, eskerra zuei bai. Ta bueno, kontatuko diguzu pixka bat zertara dedikatzen zaten edo zein dan zuen helburua eta... Bueno, gu herramienta gu Añorgan gaude, hemen Belartzan gaude, eta, bueno, herramienta munduan gaude, automozio eta aeronautikako eta piezak eta iten. Eta arrazoi hemen eotekoa, bueno, auzon bertan gaude, kirolakin gau harreman gehiena, hori jo gotorinoekin ibiltzen geha, errealakin, eta orain maitere zuekin, kirola munduan beti alde honorrin babesten, bai. Mila esker, egia esan horrelako babesleak izatea gozada bada. Kirol ezberdinak sustatzen dituztena, bai neska, bai mutil, eta zuen enpresa gaina esanguratsua da mundu mailan, osea, hegazkinarentzako piezak, automoziorako, hortaz, ore bada guretzako, ea jarraitzen dugun horrelako elkarlanik. Bai, seguro jarraituko dula, eta orea guria da, azken finen. Eskerrik asko hemen parte hartzen usteagatik ere, noski? Eskerrik asko zuei, iraupen badakizue, Añorga txikin hor errekalden korrektan dauden tailer ilustre bada. Así que mila esker. Zuei, hurrengo urtera arte. Metara, sari banaketari hasiera emateko. Bueno, hemen gaude gaurko protagonista handi batzuekin. Agurtzane eta Lorena Añorga txikiko herrikoiak. Eta beraiekin bitxikitxo ez dakitatze igual txikigiak zin parte hartzeko ez, baina ikusten da familitik sustatzen dela kirola. Zer modu, zemuz bizi izan dezue gaurko duatloia? Bueno, egia esan oso gustora, ze jende, bueno, etxeko jende guztiak animatu gaitu txoko bazter guztietan. Eta, bueno, egia da beroa indula eta pixka bat sufritu behar izan degula alde horretatik. Bai, egia esan oso emotiboa izan da, jendean animoak eskertzea, hasieran urduri, baina gero behin hasita goza bat izan da. Eskerrik asko denik. Bueno, eskerrak zuri, egia esan hemen pasada bada Añorga txikiko zenbat jende hurbiltzen den, laguntzen duen, eta beno, atzo ere polen omenezko triatloi txikian ere, kristoneko goxotasuna sentitu zen. Hortaz, txikitxoak txiki dira, baina, beste urteren batean ikusten ditugun. Ba, seguro baiet, handitzen direnean parte hartuko dute, seguro gu behintzat saiatuko gera hori bultzatzen. Eta zuei, zer
nola planifikatu dezu ez? Askontzako erreferentea zeate, orduan, datorren urtean, zuen perfileko jende gehiago animatzeko, zeintzu dira gakoa? Kontatuko pixkatxo bat? Bueno, lehengo animatzea. Eta behin animatzen ziren bazea eta hilabete batzu lehenago buruan baldin badaukazu hau egin nahi dezula, entrenamendu batzuk prestatzea, ez? Honi begira. Baina bakoitza bere ritmoarekin eta begiratu gabe, onera etortzen diren beste atleta guztiek ze denborak egiten dituzten, ze atleta batzu dira. Eta gu ez dira atleta batzuk, gukera, etxeko kirolari batzuk, entrenatzea gustatzen zaiguna, eta hoxe ez, ez ematea beste buelta, eske danak egiten dute superazkar korrika eta bat, eta beste, prestatu zure tamainan eta aurrera. Horrelako erronkak mundu guztiak helburu hori izan barko luke egia esan, eta ez dira horren beste egun entrenatu behar egunean, ez da? Osa, astean ez da egunero zertan entrenatu, gutxinak ahora bizpalau egun entrenatuan nahikoa izan daiteke. Zuek adibidez, nola Egia esan azkenan txikia dazkagu, gure lana dakagu, eta orduan ez da errexiare denbora asko ateatzea. Agurtzanik esan du, nahi abete batzu lehenago pixkat entrenatzen ibili, rekorridoa ezagutu, eta azkenan guretzako garrantzitsuna zen disfrutatzea, denborai ez diogu begiratu, eta animatzeu urten jende gehiago gukin etortzea, azkena norbait iritsi behar dela, eta arrotasunez iritsi galagu azkena gaur hona. Zorion pilo batzuentzako eta datorren urtean aber jarraitzen dezuen txanpau jarraitu eta urtez urte taldetxoa handitzen den, bale? Mila esker familia. Bale, berdin, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bueno, DNI bat aurkitu dugu, Adam Podorski, mendikan badabil, mesedez, soinuan jolasetxean gaude eta daukagu. Hemos encontrado un DNI de Adam Podorski, entonces estamos aquí en el sonido, lo tenemos aquí, a lo de jolasetxean.
Bai, gutxinaka hasiko gara sari banaketarekin. Aurtengoa laugarren edizioa izan.